Kaixo, egunon, eta ongi etorri denei, tokiko ekosistema eraldatzaileak lantzeko tresnak eta esperientzia jardunaldi honetara. Lehenengo, nire burua aurkeztu, bai, nire izena Ainhoa Iribarlizeaga da, eta puntu kooperatibako bazkide eta langilea, eta aldi beren, kofabrikako kidea, bai. Baina, eskerra jardunaldi honetan ez nahola bakarrik eta jardunaldi honetako protagonistak izango dian hizlari eta esperientzietako kideekin nahola, orduan, lehenik eta behin, hizlari gisa arituko den Enekoitz Etxezarre eta Etxarri dugu, egunon, Enekoitz? Egunon. Egunon, BAEHUko gezkiko ikerlaria da, eta liberen kofabrikako kidea, hortxe gaudez, proiektuakin lanean, eta, koordinazioan, askotan kointzitzen dugu, hasi que, eskerrik asko, Enekoitz, bertan parte hartzeagatik eta prestutasunagatik. Bestetik, esperientziei dagokionez, bai, lehenik eta behin, Xabier Garmendia iztueta dugu, egunon, Xabier? Egunon. Kaixo, egunon. Bera Zumaiako telekomunikazio sare publiko komunitario eta kooperatibako kidea, eta bigarrenik Jone Alastuei Garzia, uste Jone ondo esan detela, abizena, batzuta, holakotan zaila, baina egunon. Pirinetako herritarra eta Uztarrozeko alkatea, bai? Orduan, pixkat kokatzearren, bai azaldu nahiko nuke jardunaldi honen, antolatzaile gisa gaudena, kofabrika programaren baitan, lanean gauden gezki institutua, baita ere bestietik lanki ikertegia eta bukatzeko latuko sarea dugula, eta dena den esker bereziak bai gaurko jardunaldian, UESiri plataforma usteagatik eta plataformaren atzean, hor tekniko batzu daude eta beraiei bai eskerrak lanagatik, eta bestetik Oñatiko udalari, Oñatiko udalari antolaketan emandako babesagatik, horiek bai aipatzea gustatuko litzaiguke. Bai. Kokatzearren, aipatu nahiko genuke azkenean jardunaldi hau ez dela zerbait soltea. Bai, aurten kofabrikan jardunaldi, beti bezala arantzazun nahiko genuke jardunaldi polit bat egin, baina, egoera dagoen bezala, erabaki genuen, 3 online jardunaldi egitea. Lehenengo jardunaldia aurreko urteko abenduaren 11ean garatu genuen, informazio guztia kofabrika.eus webunean dakazue, gaurkoa bigarren jardunaldia dugu, eta 3. urtarriaren 29ean ospatuko dugu. Orduan ulertu pixkat udalgintza eraldatzailearen inguruan landutako 3 jardunaldi diala eta 3 osatzen dutela nolabait, guk sortu nahi genuen jardunaldi oso hori. Horri esker, udalgintza eraldatzailearen inguruan, municipalismoaren inguruan eta baita ere kooperatibismoaren inguruan sare interesgarria batzen. Gaur esan digute 69 izen emate egon diala, eta, pozik maitzakin, eta egia esan sortzen agian, sare horrekin, beraz, eskerrak denei horregoteagatik, eta guri entzuteko, interesagatik. Gaurko pixkat jardunaldian zentratuz, aipatu nahiko genuke gaurko jardunaldiaren helburua ondokoa dela. Azkenean gu kofabrikatik argi dakagu, tokian toki, udalgintza eraldatzailea eta praktika eredugarriak zabaltzen juteko pixkat tresnak eta esperientziak behar ditugula. Ikasi esperientzia horietatik eta noski baitere batzutan tresnak beharrezkoak izaten dira. Lurralde ezberdinetan, nolabait harreman publiko kooperatibo eta komunitarioak sortu nahi ditugu, gehien bat ikusten dugulako lurralde ezberdinetako baldintzak ezagutzea ezinbestekoa dela, baldintza horiek ezagututa, ekintza estrategikoak proposatu, zenbat eta ekintza estrategiko eta baldintza gehiago ezagututa, ikusten dugulako lurralde horietan sortzen dian proiektu eta esperientzia ezberdinek, baldintza hobeagotan sortzeko aukera izango dutela, lurraldearen benetako beharrak asetzeko aukera izango dutela, eta noski lurraldean sareratzeko aukera. Orduan, gaurkoan, aipatu bezala, guretzat eredugarria dian bi esperientziak ekartzeko asmoa dakagu, eta noski kofabrikaren baitan ere tresna bat garatu dugu, eta tresna horren azalpena, eta pixkat tresna horren inguruko deskribapena eta aipamenak ekartzea da asmoa.
Horretarako, bueno, tresnaren inguruan eneko hitzek hitz egingo dugu, bera daki ni baino gehiago hortan ibili delako, eta berari hitza eman baino lehen, bai, aipatu nahiko nuke, justo hementxe tresna badakazuela chat, bai, aukera, eskubian, eta orduan eneko hitz egiten nahi denean norbaite galderaren bat baldin badaka eta nahiago baldin badu idatzen jun, gero igual ez delako gogoratuko, hortxe dakazue aukera berari galderak egiteko. Dena den, bera hitz egiten nahi den bitartean ez diogu moztuko, baina bai bere azalperen ondoren nire kontu. Bai galdera horiek irakurtzea eta beraiei eraraztea. Orduan, gehiegi luzatu gabe, Nekoitz zure txanda, bai, hor uzten dizugu, eta beste Xabier eta Joneri gero arte esate dizugu, bale? Eskerrik asko, Nekoitz. Bai, zuri Ainhoa. A ber, dokumentua bigoko dut, aurkezpenerako erabilikoten dokumentua. Bueno, egunon, denoi, da eskerrik asko bertaratzeatik, eskerrik asko Ainhoa indako aurkezpenatik ere bai. Bueno, hasi nahi dut esaten poz badala, ez? Hainbeste jende hemen elkartzea. Arrantzasun egiten saiatu gea 2 aldiz eta pandemiak ez digutzi, eta hoen online bada ere, poz bada, ez? Jende pilaketak hain gutxi dien garai hauetan, hemen gutxienez jende pilaketak seguru bat egotea, ez? Eta penare baiz, poza eta penare baiz, bueno, hemen gaude, baina etzaitu ikusten, eta hori da pena, ez? Ez da, ni behintzaten zaiz ohitzen ordenagailu bat hitz egiten egotea. Eta, en fin, espero ezagun hemendikan aurrera okazio goia izango ditugula aurrez aurrekoan sakontzeko eta interakzio goia izateko, bai? Bueno, dena Ainhoak aipatu dizue, plataforma honek berak ematen duela aukera, bai txataren bitartez edo hitz hartu nahi baldin badizue momenturen batean, hor elkarrizketa moduko bat egiten saiatzeko edo, baina, bueno, hortan saiatuko gara, bai? Bueno, nahi tokatzen zaiten partea, lehenengo partea izango litzateke orduan, Kofabrikan ikerketa esparrutik, aurreko edizioan egin genuen txosten baten aurkezpena egitea. Txostenaren izenburua da lurralde burujabeak eta udalgintza eraldatzailea. Eta, bueno, pixka bat, hasieran aipatu nahiko nuzioke, nundikan sortzen dan tresna hau edo lan hau egiteko premia, ez? Bueno, ez dakitze puntu baino ezagutzen dezuen gehiago edo gutxiago Kofabrikaren egitasmoa. Printzipioz helburu nagusiena da ekintzailetza sozial kooperatiboak sustatzeko dispositibo bat eskaintzea. Dispositibo horrek ditu formazioa, akonpainamendua eta ikerketa, gutxienez hiru geruza horiek. Eta refleksio bat errepikatzen juntzaigu urtez urte, ekintzailetza sozial kooperatibo ezberdinak egitasmoak sartzen dira Kofabrikan, baina horri bilbide bat egin barrakan neukala egitasme horiek pixka lerrokatzeko edo lotzeko tokian edo eskualde bakoitzean agertzen dien behar izanekin edo tokiko garapena sustatzeko egon litezken aukera estrategikoekin edo, ez? Pixka bat hortik sortzen da, ez? Nola lotu dezakegu ekintzailetzak laguntzeko daukagun dispositibo hau aldi berean lurraldeko eragileekin, eskualde eragileekin eta egitasmo horiek erantzun diezoietela lurraldearen benetako beharrizanei, ez? Hortik dator pixka bat. Interesa, bai? Bueno, txostena oso osorik eskuragai izango dezue momenturen baten, ez dakitan saio amaitzerakoan, korreoz edo, bueno, horre txostena partekatuko dugu zuekin arazorik gabe. Txosten honek 2 atal nagusi ditu, bata lehenengoa analitikoa eta bigarrena propositiboa. Niko baina ingoeten aurkezpen honetan nagusiki atal propositiboan zentratuko naiz, bai? Baina, bueno, lehenengo zati horretan, atal analitikoan, pixka bat testu ingurua edo aztertu nahi genuen, gure proposamena egin aurretik edo gure proposamena zertan oinarritzen den, justifikatzea aldera, hor aztertu ditugu ekonomia soziala sustatzeko politika publikoen inguruko ekarpen teorikoak edo, ze tresna egon litezken ekonomia soziala sustatzeko,
Eta pixka bat sakonago aztertu ditugu erkidego mailan, EAeko erkidego mailan eta Katalunian planteatu diren edo martxan dauden politika publiko esperientzia nagusi. Bai? Lehenengo zati honetatik interesatzen zait pixka bat ideia bat, azpimarratzea, ze sarrera moduan oso baliagarri egiten zait. Horre analizi honetan, errepaso analitiko honetan, aipatzen da, ekonomia soziala sustatzeko politika publikoetan bigarren belaunaldiko neurrietan sartuak gaudela. Hau da, egonda lehenengo belaunaldi bat eta orain bigarren belaunaldian sartuta gaude, autore askoren iritziz inflexio puntua izango litzateke 2008ko krisitik aurrera sortzen den testuinguru berria, eta hau da, hitzeiten nahi azkeneko bost 10 urteetan egondala olako biratze bat politika publikoen esparruan. Da biratze hori ze bi oinarriren gainean, labur esango dut, ez dut gehiagin usatu nahi honetan. Alde batetik, orain arte bideratzen ziren politika publiko nagusiak, erreferentzezko erakunde nagusia erkidego mailako erakundea zen, eta tresna nagusia diru laguntzena izango litzateke. Bai? Nola erkidego mailatik bideratzen dien diru laguntza ezberdinak, ekonomia sozialeko egitasmo enpresa edo erakunde ordezkariak indartzeko, ez? Eta era berean ekonomia sozialaren kontzepzio motzagoa edo aipatzen da, bai? Ekonomia sozial bezala zer ulertzen den, nagusiki kooperatibei buruz ari gira eta nagusiki lan elkartei buruz ari gira, bai? Lehenengo belaunaldiko neurri horietan. Bigarren belaunaldiko neurri horietan, alde batetik ekonomia sozialaren kontzepzioa zabaldu egiten da, ja ez gara bakarrik kooperatiba eta lan elkartei buruz hitz egiten ari, bestelako enpresa ereduak dauzkagu, intsertziorako enpresak, laneratze enpresak, bestelako egitasmoak ere kontutan hartzen hasten dira, finantza etikoei lotutakoak, kontsumo taldeak, moneta sozialak, ekimen komunitarioak, bai, pixka bat kontzepzioa zabaldu egiten da, eta era berean, eskalari dagokionez, eskala instituzionalari dagokionez, tokiko esparruak hartzen du protagonismo berritu bat. Bai? Analizi ezberdinetan aipatzen da 2018ko, estatu mailan, noski, estatu mailan 2015ean izandako udal hauteskundeen emaitzetatik sortzen dela olako nolabaiteko panorama instituzional berri bat, indar korrelazio berri bat, aukera ematen duena edo ahalbidetzen duena, politika publikoak enfoke berri honekin indartzen juteko. Bai? Ekonomia sozialaren kontzepzio zabalago bat, alde batetik, eta gero tokiko esparruaren, tokiko eskalaren berrindartze bat. Eta tokiko eskalaren berrindartze horretan, ekintzailetza, bai? Ekintzailetza agertzen da elementu klabe bezala. Bueno, sarrera luzatzen nahi zait. Hau da gaurko pentsatutan neukan aurkibidea, kokapen teoriko labur bat eitera noa, bigarren da hirugarren puntuan politika publikoi dagokienez, oinarri teorikoari buruz zertzela datxo bat ematera noa, eta erreferentzia empirikoak, manejatu ditugun erreferentzia nagusiak aipatu baino ez ditut egingo. Eta gero pixka gehiago geldituko naiz proposamena egiten dugun, txosten honetan egiten dugun proposamenean, eta bukaerarako kontraste ariketa bat egon eiken nukeko planteatu. Dauzkagu muga guztiekin, hau jakinanik hemen gauza eta ideia eta tresna eta neurri desente botako ditut, holako brainstorming bat izango da, eta klaro, guzti honek balioa hartzen du, ez txosten batean idatzita, baizik eta zuek eskualde mailan edo tokiko esparruan eragile aktiboak zeaten hoien kontrastearen bitartez. Bestela gauza gutxi balio du, esan nahi dut, aukerak asko dira, neurre posibleak 11 dira ikusiko ditugu dorain, baina jakina ikusi behar da, tokian toki eragileak zeaten nok, nola ikuste dituzuen aukera hauek, eta daukazuen esperientziatik, zego gogoeta egin daitezken aukera posible ezberdinen artean. Orduan, holako kontrasterako ariketa bat daukagu, esan da bezala, Ainoak azaldu bezala, txataren bitartez gun zaitezkete zuen ekarpenak egiten, eta gero saiatuko pixkanaka biltzen. Konforme. Kokapen teorikoa, iruditzen zait, interesgarria dela edo bintzat beharrezkoa dela.
Bakoitzak bere ekarpena nondik egiten duen agertzea uste zintzoa dela, eta uste gainera gure kasuan azpimarratu nahi dugun gauza badela. Ez? Guk lurralde burujabeak eta udalgintza eraldatzailea aipatzen dugunean, nondik abiatzen gea, ez? Nola ulertzen ditugu kofabrikan ekintzailetza, nola ulertzen dugu ekonomia soziala, nola ulertzen dugu tokiko garapena, ez? Pixka bat, 5 minutu hartuko ditut gure presupuesto ideologikoak, gure hurbilketa nondik datorren argitze aldera, ez? Bueno, esan da bezala, kofabrika ekintzaileza sozial kooperatiboa bultzatzeko dispositibo bat da, baina hasieratik oso presente izan dugu, lehen aipatzen hon ideia hori, ezta? Benetan interes hartzen du honek, ekintzaileza horiek lurralde konkretuen beharra izanak asetzera lerrokatzea asmatzen baldin badegu, ez? Ekintzailetza induzitua deitu baldin badaiteke. Hau da, nola lortu dezakegun alde batetikan lurralde diagnostikoak lotzea ekintzailetza egitasmo ezberdinen bitartez, bai? Lotura hori egitea, ez? 2017an Marsellan bisita bat egin genuen, hango ekimenen fabrika deitutako egitasmo bati, eta exactamente hau zen, ez? Lurralde eragileek abian jarritako fabrika bat zen, lurralde diagnostiko ezberdinetatik ekintzailetza premiak nabarmentzen ziren, eta gero bilatzen ziren ekintzaileak, bai? Guk egiten dugun prozesuaren kontrako. Da beraz, kofabrikaren programa hau osatzeko falta zaigun bigarren hanka hori, edo gehiago sakondu nahiko gonekun bigarren hanka hori da, ez? Lurraldetatik sortzen dien behar izanetarako nola bilatu ditzakegun ekintzaileak, bai? Ekintzailetza induzituaren beharra, beraz. Ekonomia soziala, zerbait aurreratu dut, eraldatzailea da guk erabiltzen dugun totem, ezta? Erabiltzen dugun adjetibo gustokonetako bat, ezta? Eraldatzailearen ideia. Ekonomia sozialari guk bigarren adjetibo hauer jartzen diogu eraldatzailearena. Zer esan nahi dugu honekin? Ekonomia soziala guk eraldaketa sozioekonomikorako tresna bezala ulertzen dugula, bai? Ez da soilik enpresa eredu ezberdin bat, bai? Ez gea soilik hitz egiten ari kooperatibetaz, kooperatibak sortzeaz, edo lan elkartea sortzeaz. Baizik eta nahi dugu pixka bat indarra jarri enpresa eredu ezberdin hauek, kapitalak kontrolatzen ez dituen enpresa eredu alternatibo hauek, tresna bat izan behar dutela eraldaketa sozioekonomiko sakonagoen bidean, bai? Hori da gure hurbilketa, esan dezagun hurbilketa exigente bat dela, bai? Edo ambizioso bat nahi baldin bada, bai? Enpresa eredu alternatibo hauei eskatzen diegu garapen eredu alternatibo baten ernamuina edo eragile aktiboak izatea, bai? Eraldaketa horren iparra zein da? Ekonomia solidarioan edo ekonomia sozial eraldatzailean nagusiki feminismotik edo ekofeminismotik azken aldian indarra hartu duten zenbait kontzeptu besarkatzen nahi gure bai, nagusiki bizitzaren iraunkortasuna zaigia hitz egiten. Orduan, zein jarduera dira indartu behar direnak, zein jarduera ekonomiko dira bultzatu eta babestu behar direnak, bizitza sostengatzen duten jarduera produktibo zein erreproduktiboei buruz hitz egiten nahi gea. Hauek dira indartu eta estrategikoki landu nahi dien sektoreak edo jarduera ekonomikoak, baina bada bigarren hanka bat ere bai, ez da bakarrik zertan, zein sektoretan eragin nahi dugun, baizik eta nola ere bai, ez? Eta nola horretan agertzen da bigarren hanka hori, ez? Jarduera horietan herritarrek kontrola berreskuratuz, bai? Helburua beraz, bizitzaren erreprodukziorako beharrezkoak diren jarduerak modu autoeratu kolektibo eta komunitarioan burutzea izango litzateke. Bai? Ekonomia sozialari eskatzen baldin badiogu, ipar horren atzetik joan dadila, tokiko garapenari ere berdin, ezta? Tokiko garapena ere eraldatzailea. Hasieratik aipatzen nahi naizen ideia honi lotuz, tokiko garapenean eragin nahi da, tokiko garapenai lotutako jarduera ekonomikoak martxan jartzen eta aberastasuna sortzen eta banatzen lagundu nahi da, baina ez hori soilik, ez da hori soilik, ez da bakarrik ekonomia sozialaren bitartez jarduera ekonomiko berriak sortzea. Bada baita ere olako saiakera bat tokiko garapena bera berplanteatzen laguntzeko. Bai? Edo tokiko garapena bera
oinarritu dadila ekonomia sozial eraldatzaileari lotzen dizkiogun balio hoietan, bai? Pixka bat bokazioa ere bada hori. Hor aipatzen dizkizuet 3 maila mikroa, mesoa, makroa nahi baldin bada, bai? Kofabrikatik 3 maila hoietan eragin nahi da, bai? Maila mikro batean egitasmoak edo enpresen mailan horiek eredu kooperatibo eraldatzailetara gerturatzeko mekanismoak garatu ditugu, kofabrikaren barruan, adierazle sistema baten bitartez saiatzen gera egitasmo berri hauek ipar orratz bat izan dezaten eta ipar orratz horretara gerturatzeko tresna konkretuak eskaintzen. Maila meso batean enpresa hauen arteko sareak, ekosistema kooperatiboak artikulatzea da erronka, baditugu hor kofabrikan barruan saretze dinamikak eta hauxe bera izan daiteke horren adibide bat, jardunaldi hau bera. Eta gero maila makroan edo lurralde mailara eraman da, txosten honen ekarpenaren helburu nagusia, ezta? Nola jarri ditzakegun abian, tokian toki eskualde bakoitzean gobernantza publiko, kooperatibo, komunitarioko ereduak, bai? Intuizioa nahiko oinarrizkoa da, ze intuiziotik abiatzen gean, publikoa izan behar du izaera edo jabegoari dagokionean, irismen unibertsala, bai? Jende guztiak eduki dezala egitasmo hauen tan parte hartu edo onuradun izateko aukera, bai? Unibertsaltasunaren ideia hau. Komunitarioarekin erreferentzia egin nahi diogu herritarren parte hartzeari, bai? Nola herritar individualek edo herritar antolatuek parte hartu dezaketen egitasmo hauen planifikazioan, diseinuan, eta gero kudeaketa esparrura goazenean eredu kooperatiboan hartzen dugu referentzia nagusi, ezta? Zerbitzu edo egitasmo hauek eskaintzen direnean, kooperatiben bitartez edo balio kooperatiboetan oinarrituz egin daitezela, ezta? Banoa bukatzen, ez ez gehiago luzatu nahi. Holako esaldi borobil bat, txostenetan denbora hartzen dugu idazteko, eta batzutan esaldi borobilak bilatzen dira, eta hau izan leiteke, pixka lurralde burujabeak definitzeko erabiltzen nahi gean definizioa edo hurbilketa, bai. Lurraldearen behar izanei erantzungo dien jendarte eta garapen eredu bat sustatzea, kapital metaketan baino bizitzaren sostenguan oinarrituko dena, eta bitarteko eta helburu gisa pertsona eta komunitateen ahalduntzea bilatuko duena, horiek eurei eragiten dieten egitasmo sozioekonomikoen benetako jabe eta protagonista bilakatuz. Konforme, hori da, pixka bat gaiari heltzeko erabiltzen ari gean, hurbilketa. Eta udalgintza eraldatzailea izango litzateke lurralde burujabeen helburu honetara gerturatzeko tresnetako bat, bitarteko bat. Ez bakarra, bitartekoetako bat, bai? Bigarren eta hirugarren puntu hauek arinago pasako ditut, bale? Norbaitek esplikazio gehiago merezi dute eta behar dute, baina txostenean jasota dauzkazue igual pixka bat densoagoak dien zati hauek, ezta? Lehenengo diapositiba hau nahi nizuen partekatu ikusteko politika publikoei buruz ari geanean, badaukagu atzean horako marko teoriko bat, politika publikoak ordenatzen dituena kategoria ezberdinetan. Eta gu gero egiten dugun proposamena oinarritzen dugu kategoria hauetan, bai? Oso labur esan da, taula honetan daude danak jasota. Politika publikoak zer egin dezake udal batek edo eskualde mailako eragile batek ekonomia soziala sustatzeko, ezta? Bi bloke nagusi, goian agertzen zaizu ekonomia sozialeko erakundei bideratutako politikak, alde batetik daude, erakundei bideratutako politikak, eta bebeian, daukazue bigarren blokea dana, erakundeetako enpleguari bideratutako politikak, bai? Edo egitasmoak enpresak beraiek indartzen dira, edo hoiei lotzen zaien enplegua, bai? Enplegu politikak. Lehenengo bloke honen barruan ere, bi dira hurbilketa nagusiak, bai? Erakundei laguntzera baldin bagoaz, enpresei laguntzera baldin bagoaz, egin dezakegu eskaintzaren ikuspegitik, edo egin dezakegu eskariren ikuspegitik, bale? Eskaintza litzateke erakunden egituretara bideratutako laguntzak, bai? Nagusiki 3 dira neurri nagusiak, instituzionalak, kognitiboak eta ekonomikoak, bai? Hoi dira, zuzenki ekonomia sozialeko erakundetara bideratzen dien neurriak, eta bigarrena, eskariren aldeko politikak, potentzialtasun handia dute, esan nahi du,
administrazio publikoek, herri erakundeek, eskala ezberdinetan, eragile ekonomikoak dira, eta eskari bat bideratzen dute, bai? Inbertsio eta kontsumo publikoa egiten dute, eta gastu publikoa egiten dute, beraz, nola inbertsio eta gastu publiko hori bideratu daiteken, ekonomia sozial solidario eraldatzaileko erakundetara, bai? Hori litzateke eskema orokorra. Referentzia empirikoak, nik bakarrizketan jarraitzen dut, ez dut inorri ikusten, txata ez naiz jarraitzen ari, baina, segingo dut, segingo dut bakarrizketa honetan, inor kontrakorik esaten ez diten bitartean, denbora zer usteet, ondo ni joa da. Referentzia empirikoak, nora begirari gea, bai? Aipatu behar dizuet, lehenengo zati analitiko hortan, estatu mailatik egin diren karpen ezberdinak jaso nahi izan direla, baina gure referentzia nagusia bai izaten ari da Kataluniako esperientzia, bai? Eta, Kataluniako esperientzia, zergatik iruditzen zaigu inspiratzailea dela, prozesua bera dalako interesgarria, bai? Nora iritsi dien baino, edo zertan den gaur egun baino da, nola joan diren prozesu batzuk gertatzen bertan, eta nola prozesu horiek lortu duten planteamenduak gure udalgintza eraldatzailearen planteamenduarekin oso bat datorrena. Bi prozesu gurutzatzen direla aipatuko nuke Katalunian azkenengo 10 bat urtetan. Alde batetik daude ekonomia sozial solidarioko erakundeen lanketa propioak tokiko eragileak interpelatzeko, ekonomia sozialeko eragileek beraiek hartzen dute ekimena, iniziatiba, tokiko eragilei esateko aizue, esparru interesgarri bat da, ekonomia sozialeko erakundeak sustatzea eta laguntzea eta indartzea, eta hau horrela egin daiteke, Bada orduan ekonomia sozialaren aldetik lehenengo hurbilketa bat tokiko esparrura, eta bigarren prozesua da alderantzizkoa, hau da, tokiko eragileek, garapen agentziek edo udal mailan dauden garapen sozioekonomikorako taldeek, beraien tokiko garapeneko estrategiak abian jartzen dituztenean, ekintzailetzaren gaiarekin aurkitzen dira aurrez aurre, eta ekintzailetza sustatzen hasten direnean, konturatzen dira nola ekonomia soziala den formula bat oso baliagarria dana eta oso interesgarria. Laguntzen duelako jarduera ekonomiko berriak martxan jartzen, baina gainea laguntzen duelako jarduera ekonomiko horiek balio konkretu batzuen gainean eraikitzen. Eta balio horiek, balio dezakete lehen esaten izuen bezala, tokiko garapena bera beste parametro batzutan kontzeptualizatzeko. Beraz, alde batetik ekonomia sozialeko eragileak tokiko esparrura gerturatzen dira, beste aldetik tokiko eragileak ekintzailetza edo enplegu politiketan gogoeta estrategiko bat egiten dute, identifikatuz ekonomia sozialeko formula egoki edo estrategiko bezala, elkar hartze bat dago. Hemen jarriko izkizu zenbait adibide, sakonduko ez ditudanak, ikusteko nola hau jundan gorpuzten proposamen eta dokumentu ezberdinetan. Txez, hango ekonomia solidarioko sareak, 15 neurritako proposamen bat egiten zuen, gero hemen olatu kopek bere gain hartzen duena neurri konkretuak dira, gure plantilla teoriko horrekin, horretatik pasatzen baldin baitugu konturatzen geha, lehen aipatu izkizuetan kategoriak guztietako neurriak daudela hemen. Hemen dauden neurri instituzionalak, hemen dauden neurri kognitiboak, hemen badauden neurri ekonomikoak, hemen badago planteamendu bat eskari publikoa bideratzekoa. 15 neurri dira, baina nahiko esan dezagun koherentea eta integrala. Bigarren proposamen hau berezik interesgarria iruditzen zait eta azpimarratu nahiko nuke, Lan Elkartuko Kooperatiben Konfederazioak, Kataluniako Lan Elkartuko Kooperatiben Konfederazioak, ez da soilik ekonomia sozial solidarioan edo ekonomia sozial eraldatzailean diharduten sare hauek, badutenak olako bokazio politikoago bat, baizik eta esan dezagun, Lan Elkartuko Kooperatiben Federazioak, erakunde ordezkaria bezala egiten du proposamen bat udalerriak kooperatibizatzeko, 10 neurri kasuntan dekalogo bat. Baina, alderak eta egiten baldin badegu bi proposamenen artean antzekotasunak asko dira.
bai? Interesgarria zer da hemen nabarmentzeko, nola ekonomia sozialeko erakunde ordezkari anitzak, bai? Batzuk, badutenak bokazio politikoagoa ekonomia solidariotik edo ekonomia eraldatzailetik gertuago daudelako, baina beste batzuk erakunde ordezkariak direnak besterik gabe, nola ikusi duten apostu estrategikoa dela tokiko esparruan eragitea, bai? Eta nola egin duten lanketa bat, neurri espezifikoak mahai gainean jartzeko, ezta? Hori izango litzateke lehenengo ideia, lehenengo prozesua aipatzen izuen bezala. Bigarren prozesua da nola tokiko eragileak gerturatzen hasten diren ekintzailetza edo enplegu politiketan ekonomia sozialeko formuletara. Hemen badago olako sare egituratu bat oso interesgarria dana guretzako, Xarxa de Municipios, ekonomia sozial eta solidarioko udal sare bat da. 2017an martxan jartzen da, 32 udalerri elkartuta, eta gaur egun 41 udalerri edo, daukagun azken datu eguneratuenean ikusi dezakegu, pixka eta handitzen ari dela sare hau ere bai. Baliatu dugu 2019an 3 urteko lan hildoen errepaso bat eginez edo argitaratu zuten dokumentu bat, pixka sare honetan egiten diren gauzan jarraipen egiteko. Hor dituzue lehenengo 3 ekintza ildo nagusiak, ekonomia soziala indartzea, harremanak indartzea bai udal, tokiko eragile eta ekonomia sozialaren artean, baina baita udalen artean ere, baliabideak partekatzeko, ezagutzak partekatzeko, dinamikak elkarrekin martxan jartzeko eta bar. Eta gero, hor, sare horietan egindako lanak ikustaraztea, ezta. Dena den oso interesgarri dut eta azpimarratu nahiko nituzke hemen dauden beste 2 elementu, iruditzen zaigunak oso potentzialtasun handikoak direla, bai. Hor jartzen dizuet bigarren puntua, udal zerbitzu bat finkatu, regidoria edo esango zaio, pentsatzen dut, eta katalanik badaukagun hemen, regidoria. Hau zer da, hau da azkenean udal mailan planteatzen den sail ezberdinen artean osatzen den lan mai bat, lan talde bat. Udal mailan talde motor bat, ekonomia sozialaren gaian prestakuntza bat jasoduna, eta beraz, gaitasuna daukana udal bateko sail ezberdinetan eragiteko. Eragin dezake etxe bizitzan, eragin dezake lehen sektorean, eragin dezake gizarte zerbitzuetan, eragin dezake enplegu politiketan, bai? Esan da bezala, regidoria hori izango litzateke erakunde instituzionala, bai? Eta hori osatzen dute teknikariak, bai? Udal teknikariak edo lurralde teknikarien prestakuntza bat eman da. Gida bat osatuta dago, teknikari hauek ze kompetentzia jaso beharko lituzketen, zein ezagutza zein tresna, ezagutu alde batetikan ekonomia soziala zer dan, ezagutu bestalde politika publikoak zein aukera ematen dituen, bai? Eta gero, gida horretan bertan jasotzen dira helburu batzuk, lanildo batzuk, bai? Esan dezagun hor, segurazki lan bat oso interesgarria aurreratuta dagoela eta hemen momenturen baten bide hau jorratu nahi baldin bada, segurazki material oso interesgarriak egongo dira hor, bai? Gero honen gorpuzte nagusiena edo udal mailan planteatu den politika publikorik ambiziosoena azkenengo urtetan Bartzelonako Pla de Impuls hori da, ezta? Ambiziosoana esan nahi dut, bai barne biltzen dituen lan hildoi daukienez, bai atzean eukiduen presupuestori daukionez, eta enfokeagatik baita, oso interesgarria da plan hau nola eraikia izan dan, bai? Eta asko nabarmentzen dute ideia hori. Plan hau ez duela udaletxeak eraiki, eskema berdina da, komisionat izeneko lan mai bat sortzen dute saila artekoa, eta ez bakarrik instituzio mailakoa baizik eta ekonomia sozialeko erakundeek ere partekatua dana, eta beraz planaren diseinua eta planifikazioa bera modu partekatuan eraikitzen da, eta bar, ezta? Planari buruzko dokumentuak asko dira, interneten asko daude eskuragarri, oso interesgarria da, nahi baldin badezue, baten batek interesa baldin badu, dagoeneko inda lehenengo argitalpen bat Jordi Bia, Jordi García Jané eta Rafael Chavezek egin dute plan honen lehenengo ebaluazio bat.
eta egia esan horre emaitzak nahiko interesgarria dira. Bai? Baten batek nahiko balu, partekatuko genuke hori ere. Bueno, hain naiz iristen azkenengo zatira. 5 minutun edo saiatuko naiz, 5-10 minutun saiatuko naiz, txosten honetan egin dugun saiakera helarazten, bai? Bueno, zer da proposatzen duguna? Udalgintza eraldatzailean urratsak emateko, bai? Urratsak emateko. Bueno, utzi dazue, aipatzen lehenengo ideia bat, ez? Zer da guk egin duguna hemen? Txosten horretan zer dator, azkenean neurriak asko dira. Tresna eta ekintza posibleak pila, 11 dira, bai? Gu saiatu geana da, pixka bat horiek ordenatzen, tresnak ordenatzen, alde batetik tresnak ordenatu, bestalde helburuak mailakatu, eta uste hemen dagoela igual lanaren birtutetako bat, prozesu ikuspegitik lantzen nahi hau, eskualde bakoitza, udal bakoitza egon daiteke puntu ezberdin batean, baina berdin dio, puntu guztietan dago nundikan tira, nundikan jo, bai? Orduan saiatu gera tresnak ordenatu, helburuak mailakatu, eta tresnak eta helburuak doitzen, bai? Pixkat hori izan da gure saiakera edo, Tresnak ordenatu, helburuak mailakatu, eta helburu maila bakoitzean zein tresna izan daitezken interesgarrienak. Hori da, nik uste lan honen ekarpen nagusiena. Esku hartze proposamen simplifikatu bat. Lehen, arestian egin dituten erreferentzia horiek neurri konkretuen dekalogoak, 15, 10, 15, 20, 30 neurri, holako zerrendak dira, ezta? Zerrenda horiek baliogarriak dira, eta hor igual identifikatu daitezke 3-4 neurri interesgarriak dienak, bai? Gure kasuan, erronka izan da, neurri guzti horiek eredu simplifikatu batean sartzea, bai? Esku hartze ereduak deitu diegu, eta 3 multzo handi dauzkagu. Ongarritzera bideratutako neurriak, ekonomia soziala ongarritzera bideratutako neurriak, ekonomia soziala erabiltzera bideratutako neurriak, eta gero eraldatzera bideratutako neurriak. Bai? Aipatzen dizuen ideia horretan, hemen badago helburuen mailakatze bat. Ongarritzea izango litzateke lehenengo pauso bat, eta ongarritu hitzak esan nahi duen bestela, bada lurra ongarritu, lurran gauzak sor daitezen aldeko baldintzak sortu. Bai? Lurran bizia sor dadin aldeko baldintzak sortu, edo oztopoak kendu. Bai? Baldintza egokiak sortu, ekonomia sozialeko esperientzia eta egitasmo berriak sor daitezen. Hori izango litzake ongarritzearen ideia nagusi. Erabiltzea izango litzateke, bakoitzak bere ingurunean, tokian toki edo eskualdez eskualde, dauden esperientzia horiek erabiltzea, bai? Erabiltzea, indartzea. Eta eraldatzea esaten dugunean izango litzateke mailakatzea hontan azkenengo urratsa edo izango litzateke, lehen aipatu bezala gobernantza publiko komunitario kooperatiboaren ideia. Elkar hartze bat, elkarrekin egite bat, pixka bat laguntzen diguna baitare berplanteatzen politika publikoak egiteko modua, eta baitare berplanteatzen ekonomia sozialak lurraldearekiko daukan lotura. Horitako bakoitzean jarduera ildo ezberdinak, tresna konkretu ezberdinak, eta baitare implikazio maila ezberdinak. Segun eta ze helburu nun dagoen gure abiatze puntua, implikazio maila ezberdinak suposatzen dizkie lurralde eragilei. Segiko dut. Esku hartze eredu hauen proposamena, prozesu ikuspegitik egiten da, eta 3 maila horiek, ongarritu, erabili, eraldatu, ateratzen zaizkigu 2 irizpide gurutzatuz. 2 irizpidea zeintzu dira, alde batitikan ze tresna erabiltzen diren, politika publikoen esparruan, tresna leunak, tresna sendoak, hortarako itzuli barko geinateke, 2. puntuan agertu dizuedan tabla horretara, hor agertzen dira zeintzu dian tresna leunak, zeintzu dian tresna sendoak, Eta 2. irizpidea izango litzateke gobernantza ereduak, Neurri horietako bakoitzak, zen neurritako artikulazioa eskatzen du, zenbat eragile inplikatzea eskatzen du, edo soilik tiratzen du udalak, edo tiratzen du udalak ehun kooperatiboaren laguntzaz, eta sare komunitarioak integratuz. Orduan, 3 horiek lotuz, bi irizpide horiek gurutzatuz, 3 ereduak ateratzen zaizkigu. Ongarritzeak eskatzen du tresna leunak erabiltzea, instituzionalak eta kognitiboak,
eta gobernantza eredu arrunt bat, hau da herri erakundeek hartzen dutela lidergoa, bai? Tresna leunak gobernantza arrunta, simplea, ez komplejoa. Gero, bigarren maila batean, ekonomia soziala erabiltzeko enfoke honetan tresnak ja sendotu egiten dira, eta hemen hitz egiten ari dira erakundei eragiten dieten eskari eta eskaintza neurriei buruz hitz egiten ari gara, eta tresnak sendotu arren gobernantzak jarraitzen du ez konplexua izaten, esan nahi dut, herri erakundeek lideratutako neurriak direla, bai? Orduan, ja, dana konplexizatuz, ateatzen zaigu, hirugarren eredu hau izango litzatekeela tresna sendoak, eta eraberean gobernantza konplexu bat. Gobernantza konplexua, esan nahi dut, artikulazio maila handiagoko bat. Ez bakarrik udal teknikari, udal arduradunek bideratutako neurriak, baizik eta hor ja integratzen dira, ehun komunitarioa, ehun kooperatiboa, eta bar. Bai? Bueno. Bukatzen nahi naiz, eta oantxe hasi barko nintzateke. Ze esan nahi dut, oraintxe etorri barko litzateke neurri guztien zerrenda, ezta? Zertarako hain naiz txostena esplikatzen ez badia neurri posibleak azaltzeko. Bueno, zein da kontua, hemen gehiegi dala. Ezinezkoa da, ez litzateke bat interesgarri izango neurri zerrenda oso bat egitea. Bai? Orduan, insistituko dut pixka bat, esku hartza eredu bakoitzari zein neurri lotu dakizkioken, hori da pixka ideia. Adibide bat jarriz, igual visualizatzen da hobeto. Bai, gizarte zerbitzuen adibide bat jarri nahi dizuet. Bueno, hemen badago sakoneko refleksio bat. Lurralde eragileek edo udal arduradunek ekonomia soziala sustatu nahi baldin badute, sektore ezberdinetan egin dezakete. Eta sektore bakoitzak aukera ezberdinak ditu. Hau da, lehenengo sektorekako diagnostikoak egin behar dira. Ezberdina da, ni zer dakit uraren kudeaketa kooperatibizatzeko apostu bat egitea, edo argindarraren kudeaketa kooperatibizatzeko apostua egitea, edo kale garbiketa zerbitzuak kooperatibizatzeko apostu egitea, bai? Sektore bakoitzak ditu, daukan merkatua, daukan berrikuntzarako margena, handiagoa edo txikiagoa, bai, etc. Orduan hor lurralde eragileak sektore aztertu behar dute, sektore bakoitzan zen neurrik izan dezaketen realmente eragiteko gaitasuna, ezta? Gizarte zerbitzuena zergatik aipatzen dizuet, badalako esparru bat, instituzionalki, kognitiboki, aukera handiak ematen dituna, eta udalek ere badutena holako posizionamendu bat nahiko konprometitua, bai? Beti esan izan da, udalek gizarte zerbitzuen esparruan badituztela eskumen batzuk, eta gero eginkizun askoz ere gehiago, bai? Era berean gizarte zerbitzuak ardura publikoko zerbitzuak dira. Udalak dira, zerbitzu hauen, udalak edo administrazio publikoa da, zerbitzu hauen garante, bermatzaile, bai? Baina era berean badauka legedi bat, badauka kontestu juridiko bat, gizarte zerbitzuen legeak ezartzen duena erkidego mailan, edo sektore publikoko kontratuen legeak ezartzen duena estatu mailan, non erresten duen zerbitzu hauetan ekonomia sozialeko eragileekin elkarlanean jardute, bai? Gizarte zerbitzuak ongarritzea zaigeanean, bai? Ez dut gehiegi liatu nahi. Ongarritzea zaigeanean zer buruz hitz egiten nahi gea. Bueno, pues agian hemen oso interesgarria izan liteke, hor dakazue, diapositiban badituzue neurri zerrenda osoa, ezta? Bai, txatean sartu da orain bezu bat, aipatzea luzegi ekintza sorta hori non topatu ezakegu, dana txostenean dago, bai? Txostenean gero partekatuko dugun txostenean dago. Soilik saiatuko naiz orain, esku hartzen edu bakoitzean, identifikatzen nire ustez, esanguratsuenak dienak edo berritzaileenak dienak igual, ezta? Gizarte zerbitzuen adibidearekin amaitzeko. Ongarritzean zer egin daiteke, zer da berritzailea, zer da interesgarria. Irutzeako adibidez, erabiltzaileak saretzea. Gizarte zerbitzuen erabiltzaileak saretzea, gizarte zerbitzuak konzebitzen ditugu arazo familiar bat bezala nagusiki, familia bakoitzak bila dezala bere soluzioa. Zergatik ez ditugu erabiltzaileak saretzen, kontsumo talde bat izan daiteken bezala, bai? Edo zerbitzu erabiltzaile sare bat. Zergatik ez ditugu kooperatibizatzen. Zergatik ez dugu kooperatiba horren bitartez, erabiltzaile kooperatiba horren bitartez, lan elkartuko kooperatiba bat sortzen,
zerbitzuak emango dituna. Ze zaintzaileen realitatea ere badakigu zein den. Oso prekarizatua, feminizatua, oso isolatua, oso lan baldintzarik gabea, erregularizatu gabea, bai? Bueno, badago esparru bat interesantea. Alde berean, udalek etxez-etxeko zerbitzuetan badute eskumenik. Zergatikan ezin ditugu bideratu etxez-etxeko zerbitzua eskatzen duten erabiltzaileak, herritarrak, ekonomia sozialeko enpresetara, ezta? Erabiltzea dagokienez, bigarren, aipamen laburrak egiten nahi naiz, Erabiltzea dagokienez, bigarren esku hartze ereduan, hemen evidentea da, kontratu publikoko legeak esparru zabal bat irikitzen duela. Erosketa publiko arduratsu bezala. Hor baditugu tresna juridiko oso potenteak, merkatu erreserbak, kontratu erreserbak, gizarte klausulak, legeak baimentzen du ekonomia sozialeko edozein enpresa ereduri kontratu erreserbak egitea. Hor badaukagu, aztertu dezakegun esparru oso bat. Hirugarren maila, urrats bat gehiago emanez, eraldatu, nola elkar hartu dezakete udal mailak ehun kooperatiboarekin eta planifikazio komunitarioarekin. Hor dauzkagu adibidez kooperatiba integralak. Esperientzia piloto batzuk dira, aipatuko nuke adibidez Hernaniko Maitelan izan daitekena, edo horren itxuran sortzen nahi dien beste batzuk, non sortzen nahi gean kooperatiba integralak, lehen ikastolen ereduan egon izan direnak batzuk, non integratzen diren erabiltzaileak eta langileak kooperatiban, ezta? Erabiltzaile kooperatibistak eta lan elkartuko kooperatibistak guztiek osatzen dute kooperatiba integral bat. Eta nola, kooperatiba integral horretan, erakunde publikoak parte hartu dezaketen ere, bai? Parte hartu dezakete, bazkide kolaboratzaile izanez, parte hartu dezakete, artezkaritzan ordezkariak izanez, formulak ezberdinak dira, bai? Baina, kooperatiba integral honen ideia. Nola enpresa ereduak badauden, bide ematen dutenak, herritarrak, enpresa kooperatiboa bera, eta udal arduradunak, eskuz esku, hiruen artean kudeatzeko zerbitzuak, ezta? Hori litzateke pixka bat, gobernantza publiko kooperatibo komunitarioaren ideia hau, plasmatzea adibide konkretu baten, ezta? Bukatzen nahi naiz, bai? Hemen, azkenengo 3 diapositibetan, dauzkazue pixka txostenetikan ateratzen dien neurri zerrenda oso bat, bai? Ez ditutanak aipatu nahi, hortarako daukazue txostena, bai agian, horietako bakoitzean, egon daitezken neurririk berritzailenak, egon daitezken potentzialidade gehien duten neurriak. Zegonek balio orain nahi dugun azkenengo kontraste horik eta hau pixka bat laguntzeko edo argitzeko ere, ezta? Ongarritzai dagokionez zer egin daiteke. Udal hemen ja hasi baldin bazatea errotari ematen edo esaten baldin badezu, nun gaude gu, ez? Gu gure tokiko esparruan nun gaude. Eta gauden puntu horretan ze gauza inditzakegu, ezta? Hasierako puntuan dagoen jendea, politika hauek gehiegi esploratu gabeko lurraldeetan, ongarritu egin daiteke, lurraldea ongarritu egin daiteke. Ongarritze horretan zer egin daiteke? Nik hiru pista edo, lehen insistituten ideia batean jarraitu, erabiltzaileak herritarrak egin daitezke saretu, adibidez, etxebizitza kooperatibak sortitzaten, adibidez, argindarraren kontsumo taldeak sortzeko, adibidez, gizarte zerbitzuak artikulatzen juteko, adibidez, finantza etikoen inguruan, adibidez, elikadura burujabetzaren inguruan, kontsumo taldeak sortuz, udalak sustaitzake dinamika ezberdinak herritarrak saretzen joateko. Saretze horiek hartu dezakete erabiltzaile kooperatiba itxura bat, hartu dezakete elkarte itxura bat, hartu ditzakete itxura ezberdinak, erabiltzaileak herritarrak saretu, alde batetik. Maila instituzionalean ongarritzeko zer egin daiteke? Maila instituzionalean, mailak sortu daitezke, ekonomia soziala edo kooperatiben mailak, Euskal Herrian badaude esperientzia batzuk interesgarriak dienak, Lea Artibaieko kooperatiben maila, edo Oarsoaldean abian jarri nahi den ekonomia sozialeko maila, beterri buruntzan planteatuta dagoen kooperatiben maila, eta baita ere, apustu bat egin daiteke, teknikariak formatzen juteko. Zer gehiago egin daiteke? Egin daitezke azokak, egin daitezke jardunaldiak, egin daitezke ikerketak, egin daitezke mapeoak, gauza asko egin daitezke, lurraldea ongarritzen joateko. Erabiltzeko hemen
nik usteet, erabiltzei dagokionez, erramientari potentenetako bat, eta hor adibidez, REAS erakundeak desente landu eta material errastaileak landu izan dituz azken urtetan da kontratu publikoaren legeak ematen dituen aukerak, ezta? Lehen aipatzen dituen kontratu erreserbaben bitartez, gizarte klausulen bitartez, zenbat eta zenbat gauza bideratu daitezken. Adibidea jarriko dut, asko izan daitezke, baina udal batek bideratu ezake bere ekipamendu publikoetan dauzken jantoki zerbitzuak, eta hitzeiten ari naiz eskoletaz, hitzeiten naiz arretxetaz, eguneko zentroetaz, hitzeiten naiz kiroldegietaz, bai? Hoietan dauden jantoki zerbitzuak bideratu ditzake, adibidez, tokiko ekoizpen agroekologikoa egiten duten kooperatibetara, bai? Kontratu erreserba bitartez. Hor, esparru zabal badago. Ardura publikoa duten ekipamendu edo zerbitzuetan nola bideratu daitezken horien hornikuntzak tokiko, eragile, kooperatibo, bai, eraldatzailetara. Berdina lursailekin, lursail publikoak, en fin, ze terrenotan sartzera egin, ezta? Lursail publikoak bideratu daitezke etxe bizitza kooperatibak sustatzeko, bideratu daitezke nekazaritza agroekologikoko proiektuak sustatzeko, bideratu daitezke. Bigarren esparru bat diru laguntzena, beti pentsatu izan dugu dirua eman da agur. Hemen badaude beste formatu interesgarri batzuk, finantza etikoko erakundeak indartzeko balio dutenak aldi berean, ezta? Hain ez pixkat hitz egiten, ekintzailetzan dauden egitasmoak lotzea finantza etikoko erakundeekin, baina baita ere herritar aurrezkia bideratzea finantza etikoko erakunde hauetara, finantza etikoak agertzen zaizkigu hor, ezta? Amaitzen dut, azkena, eraldatzea buruz hitz egiten nahi genean, bi neurri aipatuko nituzke, bi hiru neurri, bai. Ekintzailetza sozial kooperatiboko programak, udal batek martxan jarri dezake ekintzailetza sozial kooperatibako programa bat, dispositibo propio bat, edo existitzen diren dispositiboak bertan planteatu, bai. Remunicipalizazio udalekotze prozesu hauek bideratu, zenbat sektore, azpikontratatuta dauden zenbait sektoreren kontrola berjabetza prozesuak bideratu kooperatiben bitartez, zergatik ez? Edo zerbitzu komunitarioak pentsatu, bai? Isiltzeara noa. Ainoa, igual interesgarria izan daiteke zu ere momentu honetan goltzara etortzean erekin, konpainia pixka bat egitea, dinamika planteatzeko igual. Denboraz nola goaz, Ainoa? Ondo, utzi izu pixka luzatzen galdera gehiagin ez ditulako ikusten, baina egia esan zure aldetik ane baizaia, ez? Ikusteko lana ingurleko edo denbora gutxian labur biltzea, eskerrik asko nekoitz, hori bai eipatu, oraintxingo dugu, galderentzako tartea, baina bai eipatu gorkak ez, esaten zuen hori, justo zuk aipatutako, ez, lan guztia webgunera igoko deula eta postaz ere bidaluko dala, nahiko azkarrez, azaldu behar izan dezula, baina, hortxe eukiko dutela aukera, ez, parte hartu dutenek, jasoko dutelako e-postaz eta webgunean bertan eba igoko dugu, osik lasai egon alde horretatik. Nahi bat ezu, indezakeguna da, beinatek adibidez, bai luzatu izu txatan bidez galdera bat, irakurriko dut eta berraukera kasun 5 minututan edo erantzuteko, bale? Eta animatu, bai beste donorrek, beste galderaren bat, balin badaka, zure galderari erantzun nahi balin badio, txata bai erabili dezakela, bai, tarte txontan. Irakurriko izute, beinaten galdera. Beak aipatzen du, zergatik uste ezu Euskal Herriko ekonomia sozialeko egitura federatiboek ez dutela tokiko ekonomian eta lurraldean eragile izateko erronka bere egiten. Oso galdera polita da. Nahi badezu honekin sartzen naiz eta igual uzten dugu jendeari aukera ez, pentsatzeko igual bere galderak edo jungitezke jasotzen txatean. Hoi da. Ez dakit, guk Gezki Institutotik badaukagu harreman bat ekonomia sozialeko eragile federatibo edo ordezkari ezberdinekin eta badaramatzagu urte batzuk lanean ekonomia soziala eta tokiko garapena lotu ditzaketen dinamiketan da horrela eta lehenengo esatea ados nagoela beinatek egiten duna presizio horrekin. Erronka hori ez dute bere egiten. Ez indarra handiz. Eta igual, erkidego mailari buruz aiko nahi naiz ez, Nafarroa eta Iparraldeaz ezagutza asko zere motzagoa dauket, baina tokiko eragaileak urruneko eragile bezala ikusten dituzte,
agian iruditzen zait, erkidegoko ekonomia sozialean badagola oso izaera enpresarial bat, hau da, hauek dituzten promozio enpresarialerako egitura propioak badaude egitura propioak kooperatibak sortzeko, badaude egitura propioak lan elkarteak sortzeko, ezta? Eta orduan, sektore publikoaren premia handirik ez? Igual, autonomiaren zelo edo errezelo handi bat badago, ezta? Nola gu enpresak eran, merkatuko eragileak gea, eta ez daukagu udalek gure esperientzietan esku hartu dezaten, izan diteke hori esplikazio bat, ez naiz? Ideia ezberdinak dauzket buruan, baina ez dira kontrastatuak. Eta gero aldi berean nik uste familia ezberdinen artean realitate ezberdinak ere badaudela. Ezta ekonomia solidariotik, ekonomia sozial eraldatzailetik apustua garbia egin da, azkenengo 5-10 urteetan, zubi hauek eraikitzen juteko tokiko eragileekin, eta martxan jarrita dauden esperientzia interesanteak daude, lehen aipatzen izuen erosketa publiko arduratsuaren esparruan adibidez, edo indiren ikerketa, edo sentsibilizazio, edo kanpaina ezberdinetan, edo abian jarri dien ekintzailetza konkretuetan ere, badira udal mailatik edo garapen agentzia mailetan sortutako ekintzailetzak, sortu diren enpresak, esperientzaiek badaude. Gertatzen dena da, iruditzen zaigula, ekonomia sozialeko familia nagusiek, esaten nahi gera kooperatibek edo lan elkarteek, realmente ez dutela apustu serio bat egiten hemen behar diren baliabidea jartzeko. Eta nahiko harrigarria eta deigarriare bada, ze gure ikuspegitik hemen sekulako esparrua dago ekonomia soziala indartzeko, eta ez bakarrik interes korporatibo bat ekonomia soziala indartzeko, baizik eta lurraldean dauzkagun premiei ekonomia sozialaren logiketatik erantzuteko, ez? Hor badago, hortara dator pixka gure ekarpena, ez? Bai. Bale, Nekoitz, beste galdera bat, iritsi da. Leirek aipatzen du, kontratu erreserben kasuan, adibidez zehatzak ezagutzen dituzu Euskal Autonomia Erkidegoan, tokiko politika publikoen inguruan zer egin daiteke gidak badaude, baina adibidez zehatzen bat azaltzerik bai. Edo luzatzen du bai galdera, edo parte hartzen ari den norbaitek jada kontratuekin lanean ari da. Hori izazutzako galdera, baina, jendeak erantzun nahi balin badu, hortxe bai galdera. Eskerrik asko Leire. Karpenagatik, egin izan ditugun lanetan aztertu izan ditugu kontratu erreserben kasu ezberdinak. Ez nintzake ausartuko bat konkretuki aipatzera, segulazki ez nuke ondo azalduko. Orduan, igual hemen entzulen artean baldin badago kasu konkreturen bat, formula hau baliatu dutena, kasi hobea litzateke berak azaltzea konkretuki, bai. Egin ditugun kontrastu ezberdinetan ikusten da, daudela zailtasun politikoak, zailtasun teknikoak, bai. Zailtasun politikoak alde batetik iruditzen dalako askotan interpretazio politikoa egiten da, nolabaiteko favoritismo bat bideratzen dela erraminta honen bitartez, zergatik ekonomia sozialeko erakundeak lagundu behar ditugu eta ez bestelako erakundeak, ezta? Hor badago nolabaiteko errezelo bat aposto benetan egiteko. Eta gero teknikoki ere aipatu izan da, teknikariek beraiek batzuetan arazok izaten dituztela, kontratu erreserba hauek edo gizarte klausula planteatzerakoan, gero inpugnazioak egoten direlako. Badakigu udal zerbitzuei lotuta badaudela enpresa potenteak ere bai. Eta urte askotarako kontratuak sinatuta dituztenak udalekin, eta segurazki merkatu nahiko potoloak, etekin desentekoa ematen duten zerbitzuei buruz hitz egiten egia, eta orduan udal batek egiten dunean saiakera, adibidez lote horiek, lote txikiagoetan zatitzeko, eta lote txikiago horiek bestelako enpresa txiki eta hartainei bideratzeko klausulen bitartez, edo erreserben bitartez, gero inpugnazioak egon daitezke. Eta orduan, ez dakit, hau da esparru bat, nik ez dena zuzenki landu, eta segurazki, hortan diarduen jendeak ni baina asko zero beto azalduko du hau, baina bai politikoki, bai teknikoki, badirudi, potentzialtasun handia izanagatik ere, azkenengo urteetan alako garapenik izan ez duenez, agertzen direla ere bai hola baiteko frenoak, ezta? Freno politikoak, freno teknikoak, ez? Bai, ados.
Oso ondo, Nekoitz, hasiera batean zure denbora ja bukatu da, vale, así que lasai arna sartu. Eta bai orain nahiko nuke, bueno, Xabier uste hortik handabiela, egongo dela ez, entzuten, orduan agian interesgarria da ez, berari orain hitza ematea, gero Joneri entzungo diogu, eta ondoren bai, behaiei galderakin ondoren berriro hirugarren, bale, aukera izango du norbaitek, justo oraintxe barkatu, bida, bat sartu da, erantzungo dugu hori azkar-azkar, eta gero dena den, bale, azkeneko, itxiera eman baino lehen, inkluso aukera izango luke norbaitek, ez, galderaren bat, okurritzen bali bazaio bitartean, zure bai egiteko, bai, irakurriko izut azkenan Ekoitz, eta gero ja Xabier sartzea, bai. Bale, Aritzek aipatzen du, udal txiki askotan, udal gobernu taldea bera, gizarte mugimenduetatik o komunitateetik dator. Auzo elkartetatik, askotan, ez? Baina gero, udalekin egitura publiko, edo agian, ez? Teknikari zurrunekin egiten dute topo. Uztarketa honetan lan izugarria dago. Bale, ez da galderatxoa, baina, aipamena, ezakizuk nola ikuste ezun, adoz zauden, edo zaipatu nahiko zenuken honen inguruan. No, eso es, nik horretakate, Aritzi eskertzea bere karpenanik ez daukatu dalen gaineko zuzeneko ezagutzarik, eta segurazki hori da. Bueno, ben baina gehiagotan aipatzen den ideia bat, ez da, aurreko jardunaldian ere municipalismoa lotutako hitzaldian gai hau azaltzen zen, ez da nola herri mugimenduetatik edo herri ekimenetik maila instituzionalera salto dituten taldeek edo proiektuek edo gero ze zailtasun dituzten teknikariak beraiekin lerrokatzeko edo, aipatzen zen ez, ze punturaino saiatzen geran gobernatu dezakegula demostratzen, baina ezer gauza arriskaturik edo berririk edo egiteko, ez? Lehenengo demostratu behar da badakigula gobernatzen. Eta badakigula orain artekoa egiten. Eta gero, klaro, berrikuntzak eta postu berritzaileak sartzeko, hor badagoela nolaiteko tope bat, ez? Ideia hori ateratzen da esparro ezberdinetatik, bai. Bai, nire bai ados nago, Bale, oso ondoan Ekoitz, lasai, deskantxatu pixkat, eta gero gaude. Hor entzule ontzeaten guzti, ingoetena da PowerPointa itxi, eta ni jetxiko nahi zendik, ez da? Bai, hori da. Eskerrik asko, Ekoitz? Gero arte, zuei, gero arte. Bai, gero arte. Bale, Xabier, ezakit entzuten naizean, Bai, kaixo, zuten diazue. Vale. Ni Xabier Garmendia naiz, Zumaiarra naiz, eta beste Luis Tellaviden ere sozioakin batera, osatzeko Abaila Kooperatiba. Eta, Abaila Kooperatiban aurren esplikatu zer dan, dagoen dela 2 urtetik hasi izan proiektu bat, beste izen batekin hasi izan aurren, edo kooperatiba sortu genuen. Eta dedikatzea interneteko despliegeak egitea, landa eremuan jardun dugu guain arte, guain zuntz optikoak Zumaian egea gauzak egiten, eta gehien bat zuntz optiko proiektuan inguruan, eta sare azken inguruan, interneteko sare azken inguruan, hitz egingo dizuet. Tartetxo bat hartuko, esplikatzeko sare azken kontzeptua zer dan, eta interneteko sare libre azke eta neutralak zer diran. Hau da kontzeptu bat hasi izana Kataluniatik gu jaso duna, Europan beste leku batzutan egin dana, baina Katalunian nahiko indarra duna dagoenekoz, Bifinet proiektuaren inguruan antolatuta, eta da montatzea telekomunikazio sareak ez dianak operatzaile handienak eta ez dianak erabilera pribatukoak. Edonork erabilditzazkenak, mankomunatuak direnak, eraiki dezakena bakoitzak sarearen zati bat, eta jende desberdinen artean eraikia izangoenak, administrazio publikoak, partikularrak, operatzaileak, eta horrekin telekomunikazio sareat, zeinaren gainean besteak beste interneteko zerbitzua eman litzeken. Baina azkar baten erakutiko dizuet, Katalunian zer egin duten, bere garaian egin zuten, pantalla elkarbonitzeko jarrikoet, ea funtzionatzen dian. Hau da, Bifinet
Gifinet proiektu edo fundazioko web horria, eta bueno, hemen sartzen baldin bazate, ikus ditzazkezute zenbat puntu den, zen enlace dauden inda, hemen daude zatiak irrati bidez egindakoak, irrati enlace bidez, eta fibra optika bidez. Eta bueno, Katalunian daude guztira, hemen ikus ditzazkezue, 26.000 puntu martxan, eta erdi funtzionamentuan edo proiektu bezala beste 2.000, bueno, da, proiektu oso handi bat, hemen ikusten dituzuen puntito pilo bat ikus ditzazkezute, eta hemen ikus ditzazkezute sartze baldin bazete, nola eraikita daun zarea, nola zare elkarbanatu daun, berde zein dako dira irrati zein dakoak, eta urdinezko zatiak dira, zuntz optiko despliegeak egin dianak. Gipuzko aldea etortze baldin bagea, gu Gipuzkoara gehalako, zarea nahiko guendik hainbeste eratu gabe dago, Nafarroan, Erroko Bailaran, zuntze optikoko despliege gintzen, proiektu honen barruan, eta bueno, da, telekomunikazio proiektu bat esango genukena, zehari gabe dana. Operatzaile txikiek eta eraikitakoa, eta albidetzen duna, telekomunikazio zareak kontrolatuak izatea, kontrolik ez egotea multinazional handien gandikan, eta kudeatuak izatea bertatik. Horrek buru jabetza teknologikoetako paso garrantzitsua da, azpiegiturak hemendikan kontrolatzea hemen erabiltzeko izango baldin badia, eta gero operatzaile txikiei eta albidetzen die horren gainean operatzea. Ez daukate derrigorrez, beste operatzaile handien sareak alokatu beharrek. Gu horren inguruan, abailan erabaki genuen sortu genunetikan, ez erabiltzea operatzaile handi edo multinazional edo transnazionalen sareak. Interneta eskainiko genula, sare aske libre eta neutralen gainean bakarrik. Telefono mugikorrara eskaintzea, hortarako aukeraik ez daukagu sare despliege egiteko, ezin delako legez, eta ez inpraktikable izango litzakelako baita, SIM txartelak ematen ditugu, baina hori ez da jendeak eskatzen digulako. Baina hori ez da gure helburu nagusia. Gure helburu nagusia planteatu genuen, telekomunikazio sare aske libre neutralak eta hemendikan kudeatutakoak eraikitza. Hau esplikatu ondoren, hasiko naiz Zumaiko zuntz optikoa Zumaia proiektuaren nondik norakoak adierazten. Zuntz optikoa Zumaia proiektua da, erakutsi mezutet, web horria. Guaindala 2 urte hasi zen proiektu bat bueltaka hasi ginala, eta gero eraikitzen jundana, baina zuntz optikoa Zumaia hemen web horria daukazute ikusgai proiektuarena, eta norbait zerbait galdetu. Altuago hitz egiteko. Bale, altuago hitz egiten saiatuko naiz. Zuntz optikoa Zumaia proiektua hasi izan, guaindala 2 urte eta erdi, bueltak ematen hasi ginean Zumaian zuntz optiko despliege bat egiteko, Gifinet proiektuaren filosofia barruan. Hasiera baten egin zati baten egin, bikaletan egin, proiektu piloto bezala, eta udaletxeak egin baimenen inguruan, eta hitz egitea junginean, udaletxeak galdetu zigun, zergatik etzan herri osoan egiten, eta zergatik baserri danetara ez genuen zuntz optiko ematen, eta industria gune guztietara. Eta, orduan ja proiektuak beste tamaino bat hartu zuen, proiektu askoz handiagoa izaten hasi zen, eta zuzenean jarri genituen Zumaiko udaleko arduradunak, Gifinet fundazioko, Kataluniako Gifinet fundazioko ardura honekin, eta hor hasi ginen denok lanean, eta aurrera guain dagoeneko realidade bada Zumaiko zuntz optiko sarea. Iritsiko gara zuntz optikoakin 1000 megako konexio simetrikoakin baserri, pabello industrial, etxe guztietara, hori da konpromesu bat, denea iristea. Eta zuntz optiko sare honek eukiko dituen gauza nabarmengarrienak dia bat. Edon zein operatzalek erabil dezakela, sarea. Gaur egun gaude 4 operatzaile gaude, giala Guabaila eta beste 3 gaude, funtzionatuko denak sare honen gainean.
hori da, badidez, Orantxek, Euskaltelek, Movistarrek, Vodafonek ere erabiliko nahiko bazuke, handietakon batek erabiliko nahiko bazuke aukera aukiko luke, baina ez dugu espero horikan operatuko dutela, bediain modeloan aurka dijoalako zumaen egiten ari gana, baina etortze baldin badirare ongi etorriak izango dira. Hori da, bat, edo nork erabiltzeko aukera aukiko dula, horrek esan nahi neutrala dela, neutraltasunaren barruan dokumentazio guztia dago, galdetu litzekeen nola daun eraikita, zein dian kostuak, sarearenak, zenbat ordaindu behar dan, zergaitikan tarifa hauek, besteak. Gero, bigarren zatia da, erabiltzaileek sarearen zati bat erosteko aukera aukiko dutela, bai, kapital aportazioa da proiektura edo sarearen beharaien etxeko zatia erosita, honek esan nahi du, erabiltzaile batek egin dezakela despliegeren zati bat erosi, diala 800 euro, eta orduan hilero internetean 17 euro aurrezten ditu. Izan beharrean interneteko konexioa hartzen beharrean 300 megakoa 17 eurora edo 1000 megakoa 43 eurora, bertengo zaioan 17 euro merkeago. Dala, 20 eurora edo 26 eurora. Eta sarearen zati bat dauka. Orduan, eta gero udaletxeak zati bat eukiko du, 125koa, olakoa estimatzen da, oraindik zehazteke dago, Gifinet fundazioak ere zati bat eukiko du, guk operatzaile bezala ere zati bat eukiko du, operatzaile txikiek ere zati bat eros dezakete, orduan jabetza elkarbanatua izango da, eta horrek zan nahi du, ezin dala gertatu Euskaltelen sarearekin gertatu zen berdina adibidez, administrazioak erabakizula, Jaurlaritzak erabakizula, Euskaltel izartzea fibra optiko distribuzio sarea eta Euskaltelek erabakizula txinatarri saltzea. Sarearen jabetza baldin bada guztiz distribuitua, olako gauzarik ezin da. Baita ere klausulak daude, olako gauzak ez gertatzeko, mai badago bilera mai bat urtean 2 aldiz biltzen dana, jarraipena egiteko, egunerokoan jarraipenak egiten dira, baina hori da bigarrengo nagusia, Zumaiko zuntz optiko sarearena, eta hirugarrena izango litzake dela dokumentazio osoa dela eta esplikatzen dela nola eraiki beste proiektutako beste norbatzen nahiko baldin baluke erabili, dokumentazio osa libre dagoela. Hori ez, Zumaian egiten ari gerana, gaur egun, martxan dago, hilabete honen bukaerako alta definitiboak martxan eukiko ditugu, lehenengo bizatietan. Eta Zumaiko honen jabetza, honen inguruan eta iniziatiba honen gorka egiak galdetzen du, udalak ez du jabetzarik. Bale. Web horrian saltze baldin bat zeaten, gifi.net ZOZ, hor agertzen da finantziazioa nola dan eta nork finantziatu duen. Zumaiko udalako hendikan dirurik ez du jarri, Gifinet fundazioa ari da finantziatzen, fibra rolloen erosketa, hasierako OLT-a, fibran kabezera, raka, aparailuak, Gifinet fundazioa ari da dirua jartzen. Guainoz. Eta erabiltzaileek jarri dute. Erabiltzaileek dauneko jarriko zituzten 20.000 eta 5.000 euro. Eta guendik aportazio kapitalekoak egiteko hori da, erabiltzaile finalak, esan detena zati erosi nahi dutenak. Eta 5.000 euro edo jendea jarri ditu zati bat erosteko. Eta espero da gehiago izatea, gehiago izango dira. Jendeak kapitaleko aportazioen behar du, batzuk 3.000 euro jarriko dituzte, 4.000 euro, 5.000 euro, eta zuntz optikoa sarearen zati bat hartuko dute. Orduan, guaingoz horrela aigea finantziatzen. Zumaiko fibran despliegean proiektua da, 700.000 euro. Dira, dirutza badala, baina, proiektu bada buelta emango zeiona, jasoko dana, diru hori berriz jasoko dana, eta rentablea dana. Orduan, horren da kapitala zirako nondik lortzen da, baina Zumaiko fibran sarearen finantziazioa etorkizunea bera hori nahiko konponduta dago. Aldundiaren diru laguntzatara, guendik ez da jo,
jokodun udalak egoendik definitzioa da, nola enkajatzen dan, hor bueltaka dira udalean, sekretarioa eta aparejadorea eta arkitektua, oker espaldin banago. Bueno, hagun gutxi gorara esplikatuta zer dan, Zumaian zertan haigan. Komentatzeko, zuntza egia botatzen, Euskaltelen arketatatik, telefonikan arketatatik, udaleko arketatatik, argiterian arketatatik, fatxadatik eta telefonikaren Movistarren postetatik. Kanalizazioak baldin badaude, jabea behartuta dago ustera. Inkluso udal batean naizta arkitektoak esan, nik ez dena argiteria publikoko zaretikan zuntz optiko botatzea, bota behartuta daude ustera botatzea. Legea nahiko estriktoa da hortarako. Eta beste operatzaileen arketekin, eta ordaindu egin behar da, prezio razonable bat, oso razonablea dana, CNMC tarifikatuta daukana. Beste galdera bat. Patxiku galdetzen du, posteak erabiltzen uzten diguten. Behartuta daude, poste bat erabiltzea hilean kostatzen da 60 zentimo. Pagatu behar diozu hileko. Eta garesti ez zait iruditzen, ez zaigu iruditzen. Poste bat urtean 8 euro poste bat ibiltzeatik jun behar baldin behazu jun da zuluain da postea sartu eta da CNMC-ko ondo tarifikatuta dauka eta da benetan kostoa poste bat eukitzea zen badan. Kanalizazioa, kilometro bat, Movistarren kanalizazioa ibiltzea 40 milimetroko diametroko tubua, urtean 580 euro. Dirua dela, baina nahiko razonablea da, zan jaitzen hasi behar baldin bazu. Udaletxe askotan esan beharra dago, infrastruktura kanalizazioak Movistarren arketak izan dara etapak ez direla Movistarreo telefonikarenak. Infrastrukturak dira, obra ordaindu zuenak, orduan. Udalak obra ordaindu baldin bazun, eta zanja udalakin bazun, nahiz eta arketen tapak telefonika jarri edo Movistar jarri, udalaren kanalizazioak dira. Eta berez, inkluso Movistarrek ordaindu beharko zion udalari erabiltzaileak. Orduan, badaude Movistarren adiezen gorka ondo jakingo, oren dainen ala izan txalako gorkagiak, nahiz eta arketen tapatan telefonika jarri, udaleko kanalizazioak zian, eta fibra gota zanean, etzan telefonikari etzitzen ezer. Hori dana tarifikatuta dago, eta CNMC oso ondo, lijatu intzituztela zera, handa rotoflexekin pasata da, epoxia jarrita gainean. Da orduan behartuta, despliegiak iteko orduan, hortaz baliatzen gera legea harritzeko izan arren oso ondo egin da eta oso interesgarria. Eta CNMC-ek esaten danez, autu oso handia dauka egin da, eta guk praktikan ikusi dugu, operatzaile txikiei eta monopolioak desmontatzen juna izateko. Gero puntuetan da hori egiteko aukera daukaten, baina guk ikusi dugunez, operatzaile txikiek babesten dituzte eta legea hortarako eginda dago. Zumaiko proiektua gutxi gora esplikatuta, zer dan, hasiko naiz esplikatzen, olako proiektu bat aurrera emateko zein dian gako nagusiak. Telekomunikazio zaren publiko-pribatu kooperatiboa da nire hitzaldian izenburua. Horrek nola uztartzen dan edo ze uztartzeko problema dazka. Esango benituzke. Publikoa administrazioa bultzatu dulako, zati ondi baten, Zumaiko kasuan, kooperatibek bultzatzen dugulako, eta baita ere, zarearen jabetzan mankomundatua danez, zarea bera kooperatiboa dala esan liteke, eta gero pribatua, erabiltzaileek zati bat eroz dezaketelako partikular bezala, edo operatzaileek baita ere eroz dezaketelako zati bat. Olako proiektu bat herri baten aurrera emateko, hiru arrazoi nagusi daude, Zumaiko proiektu aurrera emateko.
bezalako bat aurrera emateko. Bat, da, interneteko zuntz optiko despliegerik ez egotea herrian, edo konektibidade arazo bat egotea, Zumaian Euskaltelek hibrido fibrako axial sarea botata zeukan, fibrarik etxeon, Movistarren edo beste horrena. Zumaiko zati handi baten zehatuta zion, konponduta zion konektibidade arazoa, baino beste auzo batzutan ez. Orduan, Zumaian konektibidade arazoak badaude, eta honekin konponduko dira. Bigarrena da, guk hasieran proiektuen planteatu genunean pare bat kaletan botatzeko zuntz optikoa, guk hortaz gain, porque zati hori irrati bidez ematen genuen, gero erakutsiko izuet, guain erakutsiko izuet zuzenean, irrati bidezko zatia nola gifineten dokumentatuta daukagun, adibidez, hau da Zumaiako errepikagailu bat, Artaiko Salmeko parrokian daukaguna, eta dokumentatu daukagu hemen antena nola dauden, sarbidea nola den, eta errepikagailuaren bitartez, eta beste errepikagailu batzun bitartez, Euskaltelen sarea etxegon lekutan internet konexioa emate genuen. Baina hortaz haratago zen, guk ikusten genuen, bat, herri infrastrukturak desplegatzeko autu bezala, proiektu esango nuke, proiektu ideologiko bat bezala, proiektu politiko kutsua zeugana, hemen azpigiturak hemengoak desplegatuko ditugu, dirua hemen gelditzeko, eta inork ez aldeun azke eta burujabenak izateko, eta bigarrena zen, merkatu bat ikusi genula. Zumaien Euskaltel bakarrikan dago, guk nahi dugu interneta saldu kalitatezkoa, Euskaltelena baino hobea, kasu honetan izango dana, Zumaien datzen egin zarea, baina nahi genuen interneta saldu merkatu bat ikuste genulako. Orduan, 3 dira Zumaiko proiektu bezalako proiektu bat aurrera emateko arrazoiak izan litezken. Bat, konektibidade arazoak, 2, burujabetza teknologikorako autu politiko bat, eta 3, negozioa, edo dirua irabaztea, edo merkatu bat esplotatzea. 3 dira zilegiak, eta 3 dira balioezkoak, baina normalean 3 batea, independentik kire balioezkoak dira, baina normalean 3 batea izan liteke. Esan olako proiektuen gauza interesgarriena da, interneta eman diezaiok ezu, konektibidade arazo edo eskaten etxeeri, burujabetza teknologikoa bermatuz eta gaina bidean dirurik ez galduz. Hori izango litzake, dana biltzen duen zaldia. Zer gako dira olako proiektu eta aurrera emateko? Bat, operatzaile bat edo interneta eman nahi duen norbait sare hori esplotatuko duna komertzialki herrian edo bailarako izatea eta atzetik egongo dana proiektu olako bat bultzatzen. Bigarrena, administrazio publikoa parte hartze baldin badu, Zumaiko kasuan bezala, babes politiko absolutua proiektuari, eta borondate politiko irmoa proiektua aurrera joteko, porque problemak egoten dira, telefonikak deitzen du, hau ezin dezutein, tal, atzetik sekretario gestu nahi izaten, aparejadoreak esateu hau ezin dain horrela, autu politiko bat eta konpromesu politiko bat eta gogoa, holako proiektua aurrera emateko, albaldin bada, eta hau garrantzitsua da, ez da beharrezko, baino oposizioaren babesa, bai? Holako proiektu bat aurrera emateko Zumaian, arazoak egon dira oposizioekin, holako proiektu aurrera emateko, baina, beste herri batzutan adibidez, simila izango litzake Oñatiko urjauziak dan argindar publiko enpresa Oñatikoa, babes politiko absolutuak egindako proiektu bada, oker espaldin bana, eta holako proiektu bat izan behar du, izan beharko luke, eta 3. da, herritarrek ulertzea zertan ari dien, eta zertan datzan proiektua, eta ez dala sare bat, zuntz optiko sare bat, orain desplegatzea datorrela, edo Movistar desplegatzea datorrela, eta holaxe funtzionatzen dula esplotazio komertzial baterako eta zerbitzu emateko dela. Hau, Nafarroan erroko bailaran desplegintzanean, esplikatu beharrik etzan, komunalan kontzeptua oso ondo barneratua daukatela
oa indikan. Bai, sare komunala, erroko bailarako zuntz optiko sarea da. Esplikatzeko era honena da, sare komunal bat. Danena dana, dane parte hartzen dutena, administrazioa parte hartzen duna, herritarre parte hartzen duna, baina bailarako sarea da. Eta esplikatu behar jendeari dela, Zumaiko sarearen kasuan, Zumaiko sarea, Zumaiarrena eta Zumaikoa. Eta gauza hauek argi eukitzea garrantzitsua da eta esplikatzea bai jendeari, administrazioan babesa eukitzea eta gero proiektua impulsatu edo impulsatuko duen operatzaile baten eukitzea. Guk horretaz gain, Difinet Fundazioaren babesa daukagu. Difinet Fundazioak dauka esperientzia asko, olakosaren despliege egiten eta esaten bezala tienen el culo pelado. Burruka egiten, telefonikarekin, CNMC-rekin, operatzaile handiekin. Eta babes juridiko oso handia ematen ezio proiektuari, esperientzia asko, eta hori izango litzake aspektu teknikoa edo juridikoa proiektuarena, eta gero dator finantziazioaren zatia. Finantziazioaren zatia litzake udaletxeak dirua jartzen du, erabiltzaile dirua jartzen dute, Difinet Fundazioak dirua jartzen du, operatzaileek ikuste dute operazio komertzial badala eta diru alden baukate jarri dute eta desplegatu dute, aukera ezberdina daude. Honena da, aldan banatuena izatea jaberen jabetza eta finantziazioa. Operatzaile jarri ezkeo, horra arazoak egon litzezke Katalunia handia leku batzuetan arazoak, sarea operatzaile batek bakarrik finantzatzea alden bau, gero neutraltasuna nola bermatzen den, horreatik ere interesgarria da jabetza ahalik eta banatuena izatera. Arazoak olako proiektu bat aurrera emateko, udaletxeko teknikoek leku batzuetan oso ondo, beste batzuetan arazoak jartzen dituzten. Depende ze borondate haukaten, problema horiek ekar ditzazkete. Gero, guk problemak eukitugu, bai teknikoak kablea pasatzeko, arketak erabiltzeko gaizki zeudela, inundauta zeudela, hori dira problema teknikoak. Gero, operatzaile handiek proiektua aurrera esertetzeko gogoa jartzen dute benetan. Gu problemak serioak eukitzen nahi interneteko irterako kaudala lortzeko, ja lortu dugu, baina internetera mundura irtetzeko kaudala lortzeko horren Euskaltelek eman bertzigun, gero Movistarrek, azkenen Movistarrekin inberdeu, beste alternatiba ere lortu dugu, baina esforzatzen dira ez olako proiektuak aurrera irtetzea. Udaletxe indeiak, kartak, tal, olako gozak. Gero, proiektu honetan sartutako operatzaileek proiektuan sinistutu behar dute eta ulertu behar dute beste ez dela sare baten nik alokatzen den Movistarren linea bat eta saltzen dut eta gehiago eta margen badauka. Ez proiektu badala herri sare baten eraikuntzako proiektua. Eta gero daude movida politikoak. Herri honetan ondoak egunez, berdin du zer egiten duen udalak, oposizioak, beti kaina emango dio udalai, igual duze koloretakoa dan, eta berdin du. Proiektuak askotan berdin izaten dute. Asuntoa da, arma politiko bezala ibiltza. Eta hori kudeatzen jakin behar da, baitaren. Eta hori da, herri honetan daukagun problema, eta martxa honetan jarraituko duen eukitzen, denbora askoan. Hau dana itzein da gero, zertaz dijoan Zumaiko sarea, ze arazo eukiditun, nolako jabetzea eukibarrian, baldintzak olako despliegeak egiteko, gu azkenengo urte eta erdi honetan, nahiko buelta eman dizkiogun hau nola egin, prozesuak asko landu dugu, metodo bat eraiki dugu, nola egin behar diren gauza hauek, Katalunian egin dazio baten, baina onera aldatuta. Eta honen inguruan, aholkularitza plan bat, sistema bat edo metodologia bat daukagu, olako proiektuak norbatik egin nahiko baldin balitu nola egin behar diren. Martxan dozkagu, udaletxe desberdin batzuetatik deitu izan digute, arazo daukagu, nola, generalien izate konektide problema daukagu, nola konponduko du. Beste batzutan baitaren izan da, ez, sare publiko eta neutral bat nahi dugu, eta dirua
atea nahi diogu sare horri, nahi deulako sare municipal bat eraikitakoa, eta horrek nolako retorno eman diezeogen udaletxari, zehatzeko. Beste proiektuak, dauzkaunak, udalak presupuesto gehiago ukitzeko eta finantziazio gehiago ukitzeko. Udaletxe desberdinetatik deitu izan digute, olako proiektuak aurrera eramateko eta metodologia bat eraiki dugu nola dan prozedimentu hori. Oendikan publikoki kolgauta ez daukago gilda ben edo inungo blogetan, oendikan eraikita daukago metodologia, baina ez daukago publikoki erakusteko bezan txukun idatzita eta prestatuta, baina aholkularitza ematen dugu, olako proiektuak aurrera nola emateko, porque duda asko egoten dira, genialean izaten dira. Udaletxe baten nahi du konektibidadea eman, baina ez dakit zenbateko arketak ibiltzea nola da, postek erabilditzazke, zenbat ditu jardezak udaletxeak, olako gauzak, eta orduan, aholkularitza ematen dugu, olako dudak eta konpontzeko. Web horrian daukazue gure telefonoa eta korreoa eta gaina email bat daukau olako esatako, dala aholkularitza abildua balia.eus norbatxek idatzi nahiko baluke. Eta bueno, hoxe da, ez dakit gehiagitzen duten, nahiko gutxi, segurazko gehiagei. Urte hortako sartu naiz, baina ondo. Atzen fine juntzean ez bai galderak erantzuten, pixka bat luzatzea erabaki deu, eta hasiera baten oso ondo, eskerrik asko, dena oso ondo zeltzeagatik, eta argi gelditu da, así que mila esker, Xabier. Vale, perfecto. Zuei, aukera emate batikan. Bai, gero momentutxo baten oraintxe Joneri emango diogu hitza, baina gero bukaeran hiruek izango ezue baitartea, bale? Norbait zerbait gehiago gelditu nahi baldin badu, aukera izateko. Orduan hasiera baten oraintxe lasai atera, bale, Xabier, eta Jone jun igotzen mesedez, zure esperientzia bai, Pirinetako esperientzia bai entzuteko eta azkeneko blokeari jarraipena emateko. Listo. Vale. Utziko izuegu, bale? Berarekin, Jonerekin, berak aipatuko du esperientzia, eta, bueno, Xabierrin bertzela, norbaitek zalantzak edo galdera balin baitu, lasai asko idazten jun, bale? Eskerrik asko, Jone. Bale, egun honik, guztioi, eta eskerrik anitz, gonbidapenagatik. Bastante urduri nago, udalgintzan nire esperientzia oso luzea ez delako, eta gauza hauetan ez da ere. Baina, proposatu zidaten pixka bat gure zonaldeko ikuspegia onera ekartzeko eta kriston aukera iruditu zitzaidan. Eta, udalgintza eraldatzailearen baitan zaudeten guztiokin, hemengo kontutxoak, iskina hontako kontutxoa konpartitu alizatea, oso interesgarria, ez? Orduan, gaurkoan hemengo errealitatea pixka bat maigaineratzera nator, baina, besterik gabe. Hasiko naiz pixka bat uzarroze eta erronkari ibarraren testu inguru txiki bat egiten, eta batez ere, asko ezagutzen ez duzuen entzako, eta nire ibilbidea pixka bat ere aipatuko dut, ez? Pixka bat nondik hitz egiten ari naizen, argi gelditzeko, ez? Azkenean ez da, oso anitzak gara Euskal Herrian, ez? Eta, gure partetxo honetan, honen inguruan hitz egingo dut, ez? Eta amaitzeko, hemen ditugun erronka ezberdinak aipatuko ditut, eta mai gainean ditugun proposamen batzuk kontatuko ditut oso gainetik. Ni Uztarrotzen bizi naiz, Nafarroko Pirineoko erronkari barrean dagoen, iparralderago dagoen herria da. Hortik Isabatik, Belaguatik gertu, seguro gehiago ezagutzen duzuela. Eta, pixka bat kokatzearren hola datu batzuk, ez? Gure hemengo bizi modua, oso jende gutxi bizi gara. Gure urtaroak oso aldakorrak dira, klimari dagokionez, baita ere bizitzen garen jendeari dagokionez, jasotzen ditugun bisitariei dagokionez, ez? Eta gainera, hiriburu nagusitik oso urrun gaude, ez? Eta, Nafarroak duen zentralitatea kontutan hartuta, asko nabaritzen da. Ekonomiari dagokionean, guk hemen orokorrean zerbitzuetan egiten dugu lan, zerbitzu basiko guztietan, eta gero lehen sektorea eta turismoa dira nagusi.
Lehen sektorea, Euskal Herri guztian bezala berakada kristona izaten ari da, eta turismoak aldiz gorakada. Horrek suposatzen duen guztiarekin batez ere mendiaren kudeaketari dagokionez, ez? Eta azkenean, gu hemen mendialdean egonik, bi hauen arteko bizikidetzan erronka potoloa dugu, ez? Eta lana ez da makala. Zerbitzuak ere oso justuak ditugu eta erreleboa bermaturik ez. 700 pertsona inguru bizi gara 7 herritan banaturik eta pixka bat zuek burua kokatzeko 125 inguru 60 urtetik gorakoa da, 16-24 urte bitartean ez dugu jenderik, denak kanpoan ikasten edo daudelako eta gainera gehienetan ez dira onera itzultzen, eta eskolan 0-16 urte bitartean 80 haur soilik. Orduan, jende kopuru txiki hori izan da ere, ez nuke esango parte hartze politiko eta sozial baxua dugunik, baina, nekez betetzen ditugu udaletxeak, eta naiz eta bete, orokorrean oinarrizko kudeaketara bideratutako entitateak dira. Maiz pertsona berberak 16 urte inguru ibiltzen dira udaletxetan, errebori gabe, erreta, eta egon behar delako, ez? Eta, gizarte mugimendua edo herri mugimendua ere badago, baina, maiz izaten gara pertsona berdinak herri mugimenduan eta baita udaletxeetan edo instituzioetan gaudenak, ez? Eta hori da zoratzeko moduko askotan, ez? Udaletxe batzuetan modu asamblearioan eta auzolanen bitartez funtzionatzen da, eta hortxe lan egiten ari gara, eta pixka bat potentzialitate batzuk aipatzearren inguru honetakoak bi aipatuko nituzke, ez? Alde batetik bizi garen ingurune naturala eta horrek eskaintzen dizkigun aukera guztiak, eta gero lurralde txiki eta isolatuak garen heinean, azkenean bermatzen du giro ekintzaile, elkarzaintzaile eta laguntzaile edo, komunitarioa, pixka bat gehiago mantentzea, ez? Eta gauza hauek, aukera asko ematen dizkigu, adibidez, ez? Gauza askotan oso birjina gara, ez? Hemen ez dugu ia deus, ez? Bermaturik, eta gauza asko egiteke daude eta gure esku dago gauza horiek gure erara egin, gure beharretara egokituz, gauzak hausnartuz, modu kolektiboan, eta hortxe dugu kriston aukera, ez? Gero Xabier deitu beharko zaitutze, hor gaude Banda Zabalaren kontuarekin, ez? Nafar gobernuak bere planteamendua du, bere planteamendu neoliberala, ez? Enpresekin adostutakoa, baina, baliabideak ere baditu, dirua ere baditu, eta kriston paketearekin etorri da guregana, ez? Eta, oso zaila izaten da hor, edo uko egitea, edo zure sare propioa sortzea, hor ibili gara ere goifinetekin, baina, dirua eta baliabideak etortzen direnean, egia da askotan hausnartu gabe eta itxu gauzak, barneratzen direla, ez? Eta gero beste alde batetik ere, iruditzen zait, kriston aukera dugula lurralde buru jabe izateko, azkenean herritik herriarentzat eta herria kontutan hartuz eraikitzea iruditzen zait askoz errazagoa dela olako komunitate txikietan, ez? Eta landa eremuetan, adibidez urbanoetan baino, ez? Orduan, edo nukleo handiagoetan baino. Orduan, hor ere gure potentzialitatea. Orduan, uste dut gaurkoan hitz egiten ari garen kontu asko martxan jartzeko lurraldea dela gurea, baina, esan bezala horretarako jendea eta gogoak behar dira, eta hori falta zaigu. Udalgintzari dagokionez, Uztarrotzeko alkatea naiz, eta honetaz gain gure Ibarrean batzordea deituriko entitate berezi bat dugu. Entitate hau sorreran mendi komunalen kudeaketarako sortutako entitatea izan zen, Aezkoa, Zaraitzu eta Erronkari Ibarretan sortutakoa, baina egun milaka funtzio gehiago dituena, ez? Eta, batzorde honetako lehendakaria ere banaiz, hala egokitu zaidalako, txandakatze prozesu bat delako. Eta, bestalde,
Pirinio mailan udaletxeak eta interes komunak bildu eta aldarrikatzeko asmotan sortu den Pirinioko maila deituriko sare potente batean ere parte hartzen dut. Eta, bueno, pues, hori kontutan hartzeko batzuetan herriari buruz, bestetan Pirinioari buruz, bestetan Erronkari barrari buruz, hitz egingo dudala. Esan beharra dut, udalgintzan sartu nintzela beharra zegoelako. Ez nik beharra nuelako edo nahia nuelako. Gure herrian 40 pertsona bizi gara, urte osoan zehar, eta, bueno, herriaren kudeaketa instituzionalean erreleboa beharrezkoa zen. Hasierako urtea superzaila egin zait, kontraesan handiak bizi izan ditut, lehen aipatu den bezala, dena dago antolatua udalgintza modu konkretu batean garatzeko, sistema neoliberal eta kapitalista baten baitan dauden instituzioak dira. Eta, bueno, alden heinean, konstiente izan da ze sistemaren barruan gauden, eraldatzailea izan nahi baduzu oso pendiente ibili behar zara, eta askotan onartu gustoko edo eroso sentiarazten ez dizuten gauzak egitea tokatuko zaigula, sistemaren montajea oso potentea delako, ez? Baina, bueno, perspektiba galtzen saiatu gabe, ez? Perspektiba galtzen hori da, saiatu gabe. Saiatuz. Esan bezala, hori, niri pertsonalki asko kostatu zait, normalean instituzioetatik oso urrun ibili naiz beti, eta, banekien hortzegoena gustatzen ez hitzaidala, eta baina, orain tripak bizitzean eta horren parte izatean, kriston ariketa egin behar izan dut, ez, nire mugak ongi markatzeko, ez, eta, uste dut udalgintza eraldatzailean aritu nahi dugunok, muga jartze honi tarte handi bat eskaini beharko geniokela, ez? Norartera emango gaituzte inertziek, ez? Edo konstiente gara horretaz, edo nola eta noiz jakin dezakegu erosotasunean murgilduta gauden, ez? Edo egunerokoaren, zurrunbilo zoroan, ez? Orduan, pixka bat, kontzientzia izan behar dugu gauden lekuan gaudela edo gauden markoan gaudela, baina, hori konstiente izan, baina kontzientzia izan, ez? Aldugun heinean, hau ez edo ez dugula onartzen, edo honen aurka borrokatu nahi dugula, ez? Horregatik nire ustez, nire urte kaotiko honetan, pixka bat, azken finean, nagoen markoarekin konfliktoan nagoela onartu behar izan dut, ez honekin akabatzeko, baizik eta, inkorporatzeko gurean, eta ditugun erronken aurrean, analisi eta bide egokiak eraiki ahal izateko. Azken finean, gure herrian uztarrotzen, eta suposatzen dut herri gehienetan, herri txiki gehienetan, ez? Jendea preste egon edo ez egon gustoko izan edo ez izan, udaletxearen bitartez heltzen dira herriko baliabide eskasak eta oso kondizionatuak. Orduan, hauek jaso eta kudeatu behar dira, modu batez edo bestez, eta gure erronkarik nagusiena da hauek modu eraldatzaile bat eta egitea, ez? Gure zonaldean gainera oso ongi ezagutzen dugu gestoren mehatxua, jende nahikorik ez gaudenez, beldur handia dugu olako gestorak jartzera gure udaletxetan, ze azken finean gure komunitatearen lege idatzi edo ez idatziak, edo gure idiosinkrasia, edo, azken finean udaletik egiten diren politiken arabera oso kondizionatuta dago gure herrietan. Orduan, azken finean markoa onartu, gustatu edo ez, hor dago gure herrian eta zerbait egin beharra zegoen. Horregatik, superpozik, foro hauetan parte hartu ahal izateagatik, supergarrantzitsua iruditzen zait, bakoitza bere esperientziatik partekatu ahal izateko, guztion artean eraikitzeko, arrakalatzeko, eta ongi ezagutzen dugun eguneroko ero horretan, erori eta hortzimuga ez galtzeko, ez? Ez baita erraza planteatzen ari dena, ez? Supererronka potolo horretaz gain, ez? Hemen Pirinio aldean edo erronkarin uztarrotzen, beste erronka batzuk baditugu, eta, potenteena birpopulazioa litzateke. Azkenean, komunitate minimo bat sortzeko, gurera jendea erakartzea ezinbestekoa zaigu.
Bestalde, sektore ekonomikoen oreka izango litzake, bai, lehen esan bezala sektore ekonomikoa, lehen sektorea gainberan dago, eta bueno, azken finean, hau da ekonomia propioa sortzen duena, ez? Eta gainera gero rebertitzen duena gure zonaldean, ez? Eta bitartean, turismoa hartzen du leku. Eta COVID-19 arira, turismo nahiko basatia bizi izan dugu hemendik, ez? Eskubide asko duen pertsonak, baina inguruarekiko eta haren biztanlekiko ardura gutxi erakutsi dutenak, ez? Ez denak, baina bueno. Eta hortxe dago, gure erronka potente bat, ez? Pirinioa parke tematiko ez bihurtzea. Azkenean, jende gutxi bizi eta soilik aisialdirako erabiltzen den leku bihur daiteke, eta gure erronka da garapena hemengo beharrei erantzunez egitea, ez, edo sustatzea. Orduan, alde batetik erronka hauei aurre egiteko hor ditugu mugaz gaindiko harremanak, Pirinioa zonalde oso bat delako, eta fronterek edo horko kudeak eta oso zaila egiten dute, baina saiakerak egiten ditugu. Eta beste alde batetik, aipatuko nuke Pirinioen hegoaldean lehen aipatu dudan Pirinioko maila sarea, ez? Hor egiten da lan bateratu bat eta gauzak hausnartuz eta tokian tokiz beharrak ikusiz eta pixka bat, gure beharrei eta plataforma bat da, eta badugu kontaktu zuzena Nafar Gobernuko interlokutoreekin, ez? Eta orduan, horrela tokiko beharrak heltzen dira Nafar Gobernura eta esku hartzea izan daiteke pertsonalizatua, ez? Eta hemendik eraikia. Orduan, hor erreminta hoietako bat. Honekin lotuta, bizitzeko beharrezkoak ditugun minimoak ere egotea falta zaigu, etxe bizitza eta enplegua adibidez. Eta hemen ere Pirinioko mailarekin lan izugarria egiten ari gara, adibidez etxe bizitzari dagokionez, etxe bizitza municipalen baita pribatu ez erabilien zensoa egiten ari gara, eta helburua da modelo ezberdinen bitartez, etxe bizitza modu ezberdina garatzea, ez? Eta adibidez, mai gainean momentu honetan dugun proiektuetako bat da bioeraikuntzaren formakuntza bat irekitzea Pirinio osoan, bai etxe bizitza pribatu hoien berrikuntza egiteko eta baita publiko hoien berrikuntza egiteko, eta ideia da auzolanean edo berrikuntzak egitea, formakuntza hau jaso bitartean, eta gero etxe bizitza horiek formakuntzan parte hartzen duten eta beharra duten pertsona hoien esku gelditu ahal izatea. Eta, bestalde ere, hortik ideiaren bat dago herri kooperatibak sortzeko, herriko jendea eta udalen kooperazioa bilatuz, eta kasu honetan, pixka bat, herrian lan eta bizi ahal izatea bermatuz, ez? Enplegu kooperatiba, eta etxe bizitza ere sortzea izan daiteke helburua, ez? Eta horren bitartez, lehen aipatu dudan erronka birpopulatzearena, ez? Jende gaztea herrietara erakarri edo. Bestalde, enpleguari dagokionez, udalbiltzaketako fabrikak sustatutako auspotu programan parte hartu dugu Piriniotako jende askok, eta hor gaude, ere, udaletik honi jarraipena nola eman, pixka bat ez, pentsatuz, eta hori bestuz. Beste erronka garrantzitsu bat hemendik duguna, eta oraindik batere landua ez duguna, basogintza litzateke mendien kudeaketa, ez? Azken finean gure lurraldearen gehiengoa baita. Ez dakigu zelako basogintza politika dugun, Nafar Gobernuak du, bertako entitateak dugu, norantzagoaz, ez? Ikusten ari gara betiko edo aspaldiko lege eta barne ordenantzek ez digutela balio, lehen esan bezala mendiaren ustiak eta ez delako lengua bezala, orain beste interes batzuk daude. Orduan, guazen interes hauek arrastratu aurretik eta garapena markatu aurretik, ez, guazen beharren araberako etorkizun bat erabakitzera, ez,
Eta, bueno, hau esan bezala oraindik artikulatu gabe dugu, baina mai gainean bai. Bestaldetik erronka potolo bat eta pixka bat atera da ere hortik, udaletako teknikariak, askotan udaletxetako jendea, ze azken finean, gure kasuan, ez, herriko lau bildu ginen, bakoitza pentsamen batetakoa, eta hortzaude, ez, askotan udalkideekin, tiraka, ez, edo haiekin borrokatzen. Eta gizartea bera, ez? Gizartea bera hemen azkenean, nahiko autoestimoa baxua dugula iruditzen zait, ez? Eta hau pertsona hauek edo bihurtzen gara hurrengo erronka potoloa, ez? Azkenean, batez ere idazkariekin arazoak izaten ditugu, hemen udalak oso txikiak dira, eta, gu gure denbora librean joaten gara, alkate eta zinegotzi lanak egitera, eta askotan, idazkariak izaten dira benetako boterea dutenak, ez? Edo zer egin, edo zer ez, askotan ez digu denborarik ematen ikertzeko guztiz norantza joan algaren edo behar dugun, ez? Eta lehen aipatutako gizartearen, autoestimu edo baxu horrekin, uste dut gurean komunitate izaera berreskuratzea oso beharrezkoa dela, elkartu behar gara, batera lan egin eta gure identitatea berreskuratu, ez? Iruditzen zait, sozialki eta ekonomikoki kolpatutako zonalde hauetan, autoestimua igotzea berdela, eta elkarbabestu eta komunitateaz fidatu, ez? Eta ezain beste, Nafar gobernua edo zein bere baliabidekin etortzen denean, ez? El oro y el moro saltzera, horiek itxu hartu, ez? Orduan, hemen adibide bat jartzearren, badugu beste proiektu bat mai gainean, jakiak ehuntzen izenekoa, honek elikadura buru jabetza eta tokikoa balorean jartzea du helburu, eta, oraingoz elikagaien produkzio eta kontsumoaren diagnosi bat egiten ari gara, eta honek territorioan nola eragiten duen ikusten ari gara, eta gero, helburua izango litzake agroekologia eta hemengo produkzio moduen dignifikatzea, eta kontsumean eta bertako ekonomian eragin ahal izateko baliabideak ere eskaintzea edo sortzea, ez? Orduan, hori guztian Nafarroako ekialdeko despentsa handi baten baitan lan eginez, ez? Eta, erronka guzti hauek, ez? Berriz, erronka potolora garamatza, udalgintza eraldatzailea egiteko nola izan udal eraldatzaile bat, ez? Eta, hemen batzuk argi dugu, gobernantza eta buru jabetza ereduak jorratu behar ditugula, hausnartu behar dugula honen inguruan, nola egin nahi ditugu gauzak, nola nahi dugu gure herria kudeatu, ez? Azkenean hor sartzen zara instituzioaren martxa bizi horretan, ez? Eta hausnartzeko tarte gutxi geratzen dira, ez? Orduan, foro batzuk sortu dira hemen Pirinioan azken urtetan, batez ere, aipatuko nuke emakume kolektiboaren sarea, ez? Sare honetan proposamen zehatzak lantzen dira, eta, batez ere feminismoak egiten dituen ekarpenetatik, ez? Eta, egia da, hemengo emakume asko gaudela instituzioetan, eta horregatik, foro hauetan ere, hauek nola eraldatu eta nola birdiseinatu edo ere, lako tarte batzuk eskaintzen diogula, ez? Eta gure Ibarreko kasura ekarriz, aurtengo erronketariko bat dugu, gure gobernantzaren inguruko hausnarketa bat egitea, ez? Gure instituzio edo entitatearen barne antolakuntzaren inguruan, ze proiektu ditugu, garapena luzera begira hausnartu eta birpentsatu pixka bat, eta gure araudia ere berrikusi nahi dugu, eta holaxe. Orduan, besterik gabe, argi dago ez dugula lan makala, eta nire ustez horretarako saretzea oso garrantzitsua da, konpartitzea eta honetan bakarrik ez gaudela sentitzea, ez? Uste dut tarte hauei denbora eskaintzea ezinbestekoa dela, eta hemendik ere elkarzaintza etor daiteke. Eta, uste dut denok elkar babestuz eta lagunduz, gure udalgintza eraldatzailearen helmugak ere tinko mantentzea, lortuko dugula, ez? Eta besterik gabe.
Oso ondo, Jone, urduri egoteko oso ondo azaldu. Eskertze dizut, hortxe neon denborakin esaten unai, amaetu moztu nahi, bai, zara egon naiz, así mi esker, bai, parte hartzeagatik. Ez dut ikusi ez galderari, baina, bueno, oraintxe bai azkeneko minut bat ditugu, ezagik Jonerentzat galderaren bat, norbaitek edo aipamen bat dolimaka, lasai idatzi. Oraintxe justo ez, Beñatek zerbait aipatzen du, mila esker Jone, zuen errealitatea erakusteagatik. Ikusten duzu aukera Pirinioetako mailan ekonomia sozial eraldatzaieko balioak erdigunean jartzea. Eta udalgintza eraldatzaieko ikuspegi eta proiektugintza prozesuak baieretan zabaltzea. Bueno, ni oso positiboa naiz, eta ez azkenean gutxi bizi gara hemen, eta ez dena egiteko, eta bueno, Enekoitzek aipatu duen ongarritze horretatik hasi beharko gara, baina ni animatuko naiz. Ondo. Bale, ez daki Xabier eta Enekoitz hortik handabiltzan, igo mesedez, bai, eta erantzuten ditugu azkeneko zeak, bai, galderak. Uste oraintxe bai Paulek zerbait aipatzen du, nik uste eta Jonerentzat dela, autoestima bajua gurean ere ikusten da, nola landu daiteke hori. Ja, nik klaberik ez dut. Bai, baina oso latza da, bueno, ez dugu gure buruarengan sinesten, bueno, oso gutxi gara, ez, bereziki oso politika zentralista eginda azken urtetan, landa eremua hustu dute, eta bueno, oso egoera kaskarrean utzi gaituzte orduan, nola egiten den hori, tokian tokikoa balorea ez, eta hori bestuz. Ez dakit. Hitz egingo dugu, Paul. Bale, hori ez dakit nik uste, ez, galdera, bueno, azkeneko galdetako tartea utziko bitartean bai aipamentxo bat, abixua pasadiatela Enekoitzek, ez, aipatutako txosten hori ja webunean omen dago, bale, Enekoitz, osea, ja martxan jarri dira eta edo zeinek deskargatzeko aukera luke. Bai, justoko fabrika.eus webgunearen barruan badago udalgintza eraldatzailea zea horrialdea eta hortxe bigarren saioan badago esteka, bai, deskargatzeko jarriko dizuet bazpare hemen, zuek bai ukidezazuen, baina, bueno, jakin ja hortxe edozinek ez, deskargatzeko aukera ukiko lukela. Bale. Mikelek ez, zerbait egatzen du, udal gobernuan egon gabe hildo hori ekiteko gakorik? Zein hildo? Suposatzen dut igual izango dela... Armikela aipatu, baina... Bale, hoxe, bai. Udalgintza eraldatzeiena, Jone, aipatzei zu. Hildori lantzeko abergakorik edo, bueno, besteeke bai aipatu, Nekoitz eta Xabier zueke bai lasai asko hitz egin, klaro. Bueno, lehen aipatu da, ez, bueno, nin ere herri txikitxoan, ikusten dudana. Agian, herriko edo, bueno, olako ekonomia sozial eraldatzailean dagoen jendea edo, bueno, hori sustatu nahi duena eta antolatzen dena, bueno, kontatu denbora instituzioak edo, bueno, arlo edo marko hori ere existitzen dela eta interpelatu, ez? Bai, zerbait erantzteatik, nik hemen, bueno, interes handiz entzun ditut bien esperientziak eta hola, oso politak irutu zaizkit biak. Pirineokin kasi unkituta gozti naiz. Bi klabe apuntau ditut. Xabik esaten zuen, herritarrak, bueno, nik hartu dituenetako bateuk, ez? Babes politikoaren garrantzia bai, baina herritarrek ulertzea ere bai. Herritarrek ulertzea. Zertan planteatzen ari ganaz, ez da, ez zer sofistikatu ez gara esaten ari. Baina herritarrek ulertzea klabea da proiektu guzti hauek aurrera eramateko, eta gero autoestimarena netzako da beste klabe bat, osea, esan nahi zut. Pizkat Mikel egiten zuen galdera horren inguruan, ematen du, estrategia guztia oso bideratuta dagoela, udal, arduradun politiko eta teknikariei, baina estrategia da integrala da. Osea, egon behar du, herritar talde bat antolatuta, ahaldunduta, formatuta, eta horrek zerikusi guztia dauke,
proiektuak ulertzearekin, eta gero, elkarrartzea, autoestima lantzea, gaitasunak lantzea, ahalduntzea, nik uste, hanka hori gabe, besteak ez duela funtzionatzen, Osa, idazkari bat egon daiteke oso konbentzitu ekonomia sozial eraldatzailea eta udalgintza eraldatzaileakin, baina herriak ez badu ulertzen. Eta herria ez badago antolatuta, hankamotz, ez? Nik hor bi gauza zehatuko nituzke bat, autoestimu baixuan eta, hori betikoa da, ez daula xiristen, guk egiten duena, eta gobernuan egon gabe edo egon daiteko hildori nik esango nuke bi gauza diala, bat, sinistu egiten ari geanean, eta bi, egozgorra izan. Egozgorra izan, eta egin arte, jarri eta egozgorkeria onerako aldin bada ona da. Ondo enfokatuta aldin bada. Orduan, hori esango nuke. Alexek galdetzeu arrakala digitala murrizteko bidean, garbanotitzazken kontratuak dituen operadore interneteko zerbitzuak komunikazio sare hauen bitartez. Berez, ez. Legearen arabera, ez. Espainiko legearen arabera, Europako legearen arabera, bai. Orduan, Europar Batasuna diru laguntzak eman ditu Wi-Fi for you emateko adibidez interneteko konexio puntua jartzeko. Orduan, praktikotasunean egin liteke, bai. Estriktoki sekretariok esan dezake ezetz, bai ez. Europar Batasunak diru laguntzak eman ditu hori egiteko zehazki, Alexe galdetzen duna, bai. Orduan, eta udaletxeak egiten ari dira. Orduan, non sartzen da, bai, egin dezake. Egin dezake, bildurrik eduki gabe, zerbait legezkanpokoa egiten ari dela. Europako Batasuneko diru laguntzak egon dia hori egiteko, Espainiako estatuan egin izan dia hori, egin dezake. Bizkat, nola enfokatu eta nolako forma juridikoa eman, bueltak eman bertzaizkio, baina egin dezake problema. Vale, oso ondo. Azkeneko aipamenak, ja mozten jungo naiz, bestela gero denborekin gaizki goaz. Jone, jendeak hor pixkat Pirineoetan daudenak oso harro eta oso gustora goteala eta eskertze izutela. Eta bai Leirek leheno aipatzen genunan arira hausnarketa bat botatzen du, ez da galdera, baina hausnarketa. Sareetan parte hartzeaz gain, eskualde arteko elkarlana eta solidaritatea ere hausnartu osasustatu beharko genuke, nazio ikuskibegi batetik, autoestimoa igotzeko, eremutan bizi garenok badugu zerra hausnartua. Hau da, gure herri beharrak asetzeko lurralde eskala zabalago batera ikuspegia zabaldu beharko genuke agian. Ados. Bai, bai. Bale, eta azkenekoa, itxingo dut. Bale, hau Xabintza dijoa, Xabi aukera teknikorik badago Europatik etorri daitezken diru laguntzak aprobetxatuz modu masiboan horrelako sareak zabaltzeko, batera udal batean baino gehiagotan esan nahi dut. Bai, Europar Batasuneko diru laguntza daude, bandazabaleko despliegue egiteko, estatukoa dira PEBA eta Plan de Extensión de Banda Ancha, Jaurlaritzak badauka, poligono industrialetako, espriren bitartez bideratuta, poligono industrialetako akarrikan da eta oso mugatua da indeko ganituzken gauzatako. Diputazioak Gipuzkoan diru laguntza dauzkan nola enkajatu olako proiektu bat entzako bueltak eman bertzaizkiona, Bizkaian berdina, eta Europar Batasuneko diru laguntzak badaude banda zabala estenditzeko, eta igual Kolumbia dengo naiz, baina Gizinet Fundazioak ustez jaso ditula, bideratu ditula olako diru laguntzak. Batera egiteko udal desberdinetan, bai, bailarako planean, edo mankomunitate maila egin diteke. Vale, oso ondo. Mentxe utziko deu, bai, ez jun oraindikan, eskerrak manaizkizuet, bai, hiruei justo oraineneko ituzte atera dela, baina, eskerrik asko, zuen kasuan esperientziak azaltzeagatik, eta eneko itzie bai tresna, azaltzeagatik, gustora, ni bai behintzat oso gustora egon naiz entzuten, eta jendeak ez erakutsi du behintzat, parte hartzeko interesa aukidula, eta giasan ere horratzean egon zeaten nahi, eskerrak, hori bai itxi baino lehen aipamen txiki bat,
bat. Bai, urrengo jardunaldia urtarrilaren 29an izango da, zehazki udalgintzar sareak lurralde garapen eta kohesionarako, bale? Hortxe dakazue informazioa webgunean bertan, eta hori bai, animatzen zaituztegu, edo gonbidatzen zaituztegu bai parte hartzea, eta hortxe bai webgunean daukazu aukera bertan izen emateko, bai. Orduan hasiera batean, hori, nire aldetikan esandakoa, eskerrik asko denei entzuteagatik, hizlari eta esperientziak ez, kontatu dituztenei, eta aukera kagunez, lanean jarraitzeko, eta, bueno, zailtasun aurrea egiteko. Bai, eskerrik asko, hirukote. Zuei. Zuri, Ainhoa, hain ondo moderatzen. Bai, eskerrik asko, gero arte. Ondo ibili. Bai, berdin.